Hirugarren etapak, ez da, bada espadako amaiera izango. Haze ikuskizuna izan behar den gaur hemen gauzak ondo, eguraldi zoragarria daukagu, zerua urdin, eguzki indarrean, temperatura fresko xamarra. Hemen kasko hauetan behintzat, errepidean sua, gaur sua izango da. Ez da ekitaldiko etapariko horrena, bai aldiz bihurriena, Xabier Osabek, arratsaldeon. Arratsaldeon, Fermin. Eta ez, azken 300 metro hauengatik bakarrik, 300 metro hauetara llegatu aurreko kilometroak, ez dira bada espadakoak, Xabier. Azkeneko 300 kilometroak oso dira gogaikerriak, baina txirrendulariek fin jokatzen baldin badute, zalentzat zinez gozagarriak izango dira. Hirugarren etapa ordubiak 20 gutxitan abiatu da. Schelling, atzo Leitzan etapa irabazi zuen Herberetarra Maillot horiarekin dela, sailkapen nagusian gauzak estu daude. Oso segundu gutxiren bueltan jende asko dago. Eta gaurko etapa honetan, Xabier, irabazteko baino galtzeko gehiago dago. Batez ere lehendabiziko postuetan ibiltzen ezten txirrendulariak atzerapen pixka bat izan lezake eta gero gainsarien joko horretan ere uste dut gaur aurreneko 3-4-5 postuetan ibiltzen eztenak atzera karga handi xamarra izan lezakela sailkapen nagusirako. Sailkapen nagusian bat gutxiago izango dugu. Marsuler atzo erorita, atz bat hautsita, erretiratu egintzen Marsuler sailkapen nagusia lehiatzera etorrita zen. Eta sailkapen nagusian atzoko etapak utzi zituen ondorio txiki batzuk, gero egingo dugu atzoko etapak utzitako ondorio horiek aipatzeko beta izango dugu gero, orain etapan sartu behar dugu. 6 laguneko iesaldiarekin zijoan etapa eta iesaldi hori zertan den jakin behar dugu, ezer baino lehen. Alfonso Arroyo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, Fermin. Zuk esan bezala, segi dira lasterketa buruan, Kofidiseko Simon Jeske, Zimmerman Intermarsekoa, Pierre Roger Latour Totalekoa, Remika baina Sodalkoik estepekoa, Age Bierreko Prodom, eta Arkeako Gernalek 2 minutu terriko aldea izatera iritsi dira, baina desente jandi orain pelotoiak minutu eta 40 aldea dute, atzean lanean ari dira lideraren taldea, Bora, Education First eta Jumbo Fisma berara esan behar, eguneko 2 mendateak pasatu dituztera, Meagaz eta Andazarrate, oraintxe bertan berriki pasatu dute Andazarrate, orain jaisten ari gara Asteazurantz, 81 kilometro helmugarako, eta benetan aurrerapen apur batekin dator lasterketa, 10 minutuko aurrerapenarekin, ze ziztu bizian atera da gaur lasterketa. Hasiera batean Jeske, Zimmerman da Latour iesaldian sartu dira, eta gero atzetik etorrita Kabaina gitu zaie arroan, eta Meagaz igotzen Prodom eta Gernalek, esan bezala, 2 minutu bat eta 40 segunduko aldea pelotoiarekiko. Beraz, ez taldea, kontuan izan da zenbat kilometro, eta nolako kilometroak geratzen diren 6 lagun, hor sailkapen nagusian Zimmerman dago, 10 segundora. Eta azkardola esan digu Alfonso Gestarritzekoa, iparra izea dabil eta izea alde dute, izan dute eta tarte honetan ere oraindik alde dute haizea. Atzoko irudiak ikusi behar ditugu, atzo Leitzan amaitu zen etapa, Arkiskilgo jetxieran etzen giro izan, igoerako azken 2 kilometroetan ere, ez bazirudien etapak goian bertzen izan bertzuela maiera, baina bagenekien, gertatu bertzen atzo azken metroietan, aldapako metroietan eta gero jetxiera, zoragarri izan zen, zoragarria. Zura errena izan zen pena, Xabier, gainerakoan, arrisko handiko jetxiera hori, bai. Etapa maiera bertan izan da, arriskua eta eskerrak, eta atzo ere egin, zorua lehor izan zuten. Txirrendulariak kexu hori egin dute, oso jetxiera arriskutxe izan zela, arriskuak norberak hartzen ditu, baina gutxienez zorua lehor zegoen eta asfalto onarekin gainera, hori bai, ibilbide sigisagatxua zen eta horren bestez garaipena lortu beharra zadarrak hausten jaitsi ziren eta batzuek arrisku gehiago edo gutxixo hartu azken batean beldur pixka bat ere pasazuten eta hori garaila berak ere zerbait aipatu zuen. Lastima, Zulerren eta Daniel Felipe Martinezek izandako atzerapena, bat lasterketatik kanpo eta besteak iazko garaipena errepikatzeko ere arazoak izango ditu atzoko atzerapenaregatik. Atzo atzerapen pikin bat izan zuen beste, Enric Mas, izan zen 11 segundo, atzo gero Igor Arrieta berak ere pena zuen, gurpila zulatu zuelako, atzo Ide Schelling izan zen protagonista, Herberetarra, hor azken unean pasatzen burura, Alex Aramburu ondo bideratu zuen jetxiera, baina etzen erreza, irautea etzen erreza, diurgune guztietan buruan sartzea,
ezinezkoa gertatu zitzaion, eta esprinan esan bezala, ide Schellingek ez zi, sobrerok, eta gero eskubitik godik berak ere aurratu egin zuen Alex Aranburu. Etxera luze egin zaion Alex Aranbururi. Lehendabiziko bihurgunetan nahi gabe hartu zuen distantzia, ez zuen lehendabiziko postu utzi nahi izan, eta horregatik gero azkenean indarrez ere justu xamarra llegatu zen. Eta pasarikapena Schelling, Sobrero, Godi, Alex Aranburu, Magnalti, Baggioli, Rigoberto Urán Escaroni, Guillermi eta Ruben Guerreiro aurreneko martan, eta saikapen nagusia, une honetan Schelling buru dela, Sobrero 4 segundora, 6 Godi, 7 segundora Mikel Landa, Binego 8 Alex Aranburu, 10 segundora Baggioli, Escaroni, Eskilmose eta Richard Carapaz. Hoiek dira, aurreneko 10 hirugarren etapa jokoan den une honetan aldaketak izan behar dira, etapa amaieran saikapen horretan izan behar direnez, handiak ez badira ere, aldaketak izango dira. Zalantzarik gabe eta benetan itzuli irabazteko moduko pedalkolpea sasoia eta mailan nork duen gaur ikusiko dugu. Uste dute Binego, Godi, Enric Mas, denak ere aurren izango direla, beste favorito batzuk ere badira, baina behar bada amaiera piko honek eskatzen dituen ezaugarririk behinenak aipautako txirrendulari horiek dute betiaren iraburuz. 300 metroko aldapa, baina aurretik ere aldapa, bilabonatik gorako guztia aldapa gora ingo dute. Hor tartetxo batean, hor futbol zelaira ikastora ingurura llegatzen direnean, atxeden gunetxo bat izango dute be, eta hortik gora 300 metro, horma baten antzekoak izango dituzte. Abraham Olano, txapelduna handiarekin egin genuen azken aldapa hau. Abraham Olano, jakina, bizikleta gainean jarri genuen. Bilabonatik hartuta eta, esaten da bezala, lanzadorek egongo dira. Karrera oso azkar sartuko da zati honetan, eta behin sartu ezkioz aldapean bihurguneak daude, ez dira oso itxiak, baina badakizu normalki pelotoiak alik eta zati laburrenetik joaten da, eta horrek esan nahi du, aurreatu nahi duenak pelotoia, ezinezkoa izango duela, zatik, jende guztia trazada motzen egiten jungo dela, eta luzen egitea beti denbora galtzea da, eta ezin izango duela aurreatu. Azkenengo zatian, zatitxo bat dauka hor, ikastoleta o eskoleta iristen den zati horretan, aukeratxon bat, pare bat postu aurreatzeko. Nahiko igueran esaten da bezala Euskal Herriko iguera tipikoak, ez da oso horra, 8, 7 pendentzeko igoera bada, behin ikastoleta o eskoletako rekta horta iristezeanen, pixka bat lehundu egiten da, hor dago aukeratxon bat aurreatzestuak, eta gero bai sartzezeanen sahazteiko zeako txakolindeiko sahaztitan, erabat gogorra jartzen da, eta hor bai bakoitzak aldun bezala iguko dela, eta zer gordedunak azkenengo momentuan aukera izango du ateratzeko. Batzuk konpakaren egin atakoia, 34, 36-kin, eta bestek normalak ibiltze dituenak, 39-ekin, ni etorren izen bezala, baina atzeko 30, 28, 25, beraiek nik uste 25-ekin aterako dutela, behintzat disputatzen nahi dienak, eta sartzen azkenengo nik uste 200-300 metro oso gogorrak dienak, eta esaten duzen bezala, erabat auspoa atera eta iritsiko dira helmugara, eta nik ez dut uste favoritoen artean tartea handia ingo denik, baina baten bat deskuidatzen balin bada, azkarrekin moitzeagatik lehertzeko aukera handia daude horrelako iguera batean. Patrozinadorek, sponsorrak eta horrek begiraten du azkenean espektakulua, eta espektakuloak horrelako aiaerak ematen dute, beste batzuek ere bai, hemen esaten da bezala bakoitzak bere alegin egingo du bakarrik iristeakin, eta guretzako, nire bezalako txirrindularitzako kalte handia izango litzateke horrelako aiaera bat izan banu nire garaian, bai. Abraham Olano, ikusiko dugu alderik izaten den, jotzeko baino aldapa ateratzeko alegina izango baita etapa amaierako 300 metro hauetan. Ibilbidea aurkeztuko dizuegu 154 kilometro Errenteriatik abiatu da etapa, Gipuzkoako etapa, eta kilometrorik gehienak Aiztondo Bailaran izango ditu etapak. Ziklistak asko eta asko Aiztondo klasikoan inguru hobetan ibilitakoak dira. Gora eta behera, etengabe gora eta behera. Mendate puntuagarriak Meak Andazarte altzo, Orendain altzo eta keito, ikau
Errepika upategirako igoera hau ez baita puntuagarria. Eta puntuagarriak ez direnak, hor badira beste batzuk, eta ederki antzen behar dutenak aldaparen gogortasuna. Kasu askotan esango nuke, puntuagarriak diren mendatek baino, min gehiago egingo duten muinoak direla. Oso motza dira, kilometroko luzera dutenak, baina Zeturkiko jerrira, Sarasola bi aldetatik igotzen duten kasuan ere, uste dute oso nekagarri egingo zaila txirrendulariei, erritmo aldaketak egiteko eta lasterketa mugitzeko aukera handi eskaintzen dute, eta gero ia aurreratzeko betarik ere ez dago. Horregatik uste dut, estres asko pilatzeko moduko azken zatia duela gaurkoetan. Orduze profil gora beratxua, profil hautsia, hilbide jostaria, bihurria. Eta zer uzten duen, bereziki azken igoera honetan, ze ikusten dugun, ikus mina handia dago, eta horrelako aldapatzarrek, bai, jendea gustoko ditu, baina gustoko ez duen jende asko dago. Gero eta gehiago esango nuke gainera, Xabier. Bai, beste ezaugarri batzu dituzten txirrendulariek beste mendate mota bat nahiago izaten dute, mendate luzeagoa, ez zain penditsua eta hobeto moldatzen dira txirrendulari astun. Eta ez ziklistak, ari naizia ziklismo munduan mugitzen den jendeari buruz ari nahi. Uste dute neurri batean, azken urteetan sortutako joera oso muturre eramaten ari garela edo direla antolatzaileak eta ibilbidea diseinatzen dituztenak, eta horrekin ere uste dut beste gauza askotan bezalaxe neurrian dagoela gakoa. Esan dugu, Gipuzkoako etapa dago, gaur jokoan itzuliko hirugarrena, bi Gipuzkoarrekin hitz egin dugu, pelotoi honetan diren bi lagunekin, Kenfarmako Jon Agirre Zumaiarra bat, eta bestea berriz Ibarrako Euskaltel-Euskadiko Unai Iribar. Ez da azkenen etxe paretik etxe egunero pasatzen, eta gaur aukera dakau etxe paretik pasatzeko, eta protagonistak izaten saiatuko ga. Bihurria izango da azkeneko 60 kilometro horiek ez, bila honako lehenengo pasaratiken aurrea, eta nik uste gaur, lehenengo atzoko jeitxeran diferentzi txiki batzuk intziren eroriko baten gatiken, baina gaur generaleko etapa bat izango da. Bai, saikapen nagusikoen etapa esaten ari gara, eta irabazteko baino galtzeko gehiago duen etapa. Irten aurreko irudiak, zuek ikusten ari zaretenak, errenterian itzuliak gehiagotan ere izan da. Errenterian orain urte batzuk etapa amaierak ezagutu genituen, gaur irtera eman dio errenteriak itzuliko hirugarren etapa honi, eta giroari gara aipatzen, baina markakoa doa, Xabier, giroa markakoa doa. Haze temperatura gainera, lehiarako. Begira, orain urrena itzulia paraje hauetara ailegatu zenean, 2002 urtean, hemen Bilabona arratzain gaine honetan, hain justu ere azkeneko 300 metroak ez zuzengune horretan amaitu zen, Pelitzotik lortu zuen garaipena, eta urteura esate baterako eguraldiak izugarri baldintzatu zuen itzulia edo ekitaldia izan zen. Aitor Rosak irabazi zuen, eta gogoan izango duzue, zen olako eguraldi izan zen Alsasun, ihesaldi batean, eta eguraldi benetan petralarekin, elurrarekin zuen egun hartan, Aitor Rosak lidertza hartu, eta gero amaierar arte, eutsi zion. Alde derra dago, ordungo ekitaldi hura, eguraldiarekin oraingoarekin alderatuta. 2002ko ekitaldia izan zen hura, hemen Franco Pelitzotik, etapa irabazi zuen Franco Pelizzotti gaur egun Bahrein Victoriusen, zuzendari lanetan ibiltzen da. Italiarra Franco Pelizzotti bakarrik helmugaratu zen, David Etxeberria etapa garaipenaren jokoan ibili zen egun hartan. Gaur, esan bezala, gorago topatuko dute helmuga. Eta helmugara bidean beldurra ematen duen zatia, beldurra ematen duen tartea igo beharko dute. Hor, 39ko aipatzen aritu da, Abraham Olano 39, lasterketa lehiatuko dutenego 25koa, gutxienez 25koa. Nik ala esango nuke. Nik uste dut Abraham Olano gogoan dituela bere garaian beraiek erabiltzen zituzten garapenak, baina gaur egun hori baina askoz arinagoak erabiltzen dituzte, eta normalean jarrita ere 30-32koa izaten dute askok eta askok, eta gaur amaiera ikuskatuta uste dut 34koa jarriko dutela. Gero bakoitza kadentziaren arabera koroa bat edo beste aukeratuko du, baina 30tik gorakoarekin igoko dutela esango nuke gehien txune. Leku hartu behar dugu, presta zaitezte, etenaldi labur bat eta ja errepidean sartuko baikara.
Latur, total energetiko gizona. Etxera honetan 6 lagun, gogoratu 6 lagun, arte hundirik gabe ordean. Hasi, hondi izan da, izealdi izan dute. Geske Zimmerman, Latur, Kabaina, Prodometa, Gernalek eta saikapen hausian. Zimmerman, 10 segundora, bera da. Horrezko postuetatik gertuen dagoena. Saikapen hausian, Schelling, Sobrero eta Godi dauzkagu, horrezko podiumean. Gero Mikel Landa dago, 7 segundora dago Mikel. Eta Alex Aramburu, 10 segundora. Bueno, Latur sartzera doa. Baina joikaragarria dagoela ari gara ikusten, hasiera-hasieratik gainera, eta horretan segitzen dute. Iesaldia. Mantendu ezin da, ari baitira. 15 kilometro, eta pentsa, 2 minutura llegatzen ez den aldea. Inora ez doan aldea, baina saiatu beharra dago, ez dago beste aukerari. Eta begiratzean, Fermin, bai. Begira. Honek erakusten du binego dela gaur hemen garaipena lortzeko favorito eta kopat, ez bakarra. Godik gogoan izango du Paris-Nizan bere aurretik izan zela eta hala izan nahiko du hemen itzulien ere, baina garbi dago Jumbo gaur ekimena hartu eta lasterketa gogortu egin nahi duela. Ere liderra ondo kokatuta eraman nahi dute, hemendik aurrera azken 60 kilometroetan izango dituzten errepideak oso estuek dira, orain Handazarretan Goitiperak horretan gutxienez 2 errail badaude, gero baserri bidetan sartzen direnean askotan leku askotan bakarra izango dute, eta kokapenak garrantzia handia dauka. Kokapenak garrantzia dauka, bereziki atzetik aurrerako eginkizun horretan bestela indar ikeragarri xautu daitekela. Lehiaketaren berri eman behar dizuegu, atzoko galdera Jon Izagirrek podiuma zenbatetan zapaldu duen izan zen, askotan esan genuen, eta postaldi zapaldua da Jon Izagirre podiuma. Irabazi behin, bigarren beste behin, iaz, eta hiru aldiz egina da Jon Izagirre, eta Gorka Munduate Petrirenarentzat izango da etxandok emandako saria. Gorka Munduate Petrirena, Endaiarra, eta gaurko galderak hala dio, zein bikotek du etapa garaipen kopururik handiena Euskal Herriko itzulian, eta hor, 3 bikote jarraitugu aukera. Txomin Perurena, Son Kelly, handiak, denak irabazleak. Rominger, Jalaber, eta 3. bikotea Espainiarra. Contador, Palverde, rematatzaileak denak. Eta itzulia oso lasterketa kutxuna izan zutenak. Zein bikotek du etapa garaipen kopururik handiena, egin bakoitzaren bikote bakoitzaren batuketa eta erantzun etxondok emandako maiota eta kurotea hemen dauzkagu. Zuen artean banatzeko. Gaur etxondo, ez? Gaur etxean bertan esan beharko dugu. Ez ondo baiaran baita gaur, itzulia. Eta esan duguna, hemen ziklista asko eta asko dira, inguru hauetan ibilitakoak. Aurten ez dute lanik izan, aurten iztondo klasikoa ez baita egin, baina hemen esaterako Victor de la Parte, bintzat, klasikoa irabazitakoa da. Eta, Xabier, eta horrentxe hori aipatuta, matxante itzulia irabazitakoa da. Alegia, klasikoa irabazi, iztondo klasikoa irabazi, eta aurreneko irabazi itzulia. Eta hau Romo, ikara hartu du. Odoletan ikusten da, Javier Romo atzo eguneko izalien nintzen begira nola da, mailota ere. Sudurretik odola dario. Ario batean, maukak eta hor zuzendariarekin hizketan ari da, baina nahiko haserre dabil. Sudurrak estalita daramatzala, boata edo... Hor uste du medikoren laguntza dara. Pelotuaren atxalde hau. Ordubiak 20 gutxitan abiatu da etapa. Azkardo etapa aurrerapenarekin. Hemen orain Aiztondo klasika aipatu duzu, Fermin, hemen garai batean Bilabonan bertan ere, afizionatuen lasterketa garrantzitsua jokatzen zen denboraldi hasieran, eta atzo pasarte bat kontatu duen, Xabier Lazpiurrek Pasakerrin behera Nafarroko itzulia nola galdu zuen, Xabier Lazpiurrek afizionatuetan galdu ezer gutxi galtzen zuen, eta hemen Bilabonako lasterketa erakustaldi paregabea eman da irabazi zuen 1980ean Alkizan gora alde eginda. Gaur egun
Pogačarrek nola menderatzen ditu bere aurkariak, alaxe menderatzen zituen bere garaian Xabier Lazpiurrek, eta horren bestez atzo porrotaren berri eman genuen, berak izandako arrakasta askotariko bat, hementxe, Bilabonan lortu zuen Aretxabaletako txirrendulari. Xabier Lazpiur esango nuke bere garaiko honen izan zen. Zalantzarik gabe. Jan egin zuen, jan. Zalantzarik gabe. Gero profesionala pasatzen eta arazo fisikoak, gluteoan, ipur masailean eta hasi zen, eta gainbera batean, zurrunbilo batean sartu zen, eta ezin izan zuen bere talentu eskerga erakutsi. Baina Euskal Herriak afizionatuetan txirrendulari onak eman zituen bere garaian Elior Rizkabestani, Jokin Mujika, Fede Txabe, Julian Gorospez, erresanik ez, geroxeago Aitor Garmendia bikainenetariko bat, eta zerrenda horretan sartzeko moduko izan zen, duda izpirik gabe, Xabier Lazpiur. Urbilesa taldetik, gero Banesto taldeak bitxatu zuen, baina esan bezala afizionatuetan benetan bikaina, erlojuaren kontrako saioan izugarri biltzen zen, igueretan ere bai, eta profesionaletan talentu hori erakutsi ezin da gelditu zen. Hemen txe, Bilabonan irabazteko izan zen. Xabier, fondo klasikoa helduta, nik aipatu dut, dela parte aipatu dugu martxante, bai jauna. Aurrenekoa irabazi zuen. 2003koa irabazi zuen, eta gero 3 urtera lortu zuen ustekabean, Xamier Dubalekin Euskal Herriko itzulia martxantek. Zailan horretoko ekitaldia. Bai, garaile gehiago ere bat dira, Eduard Prades bera. Jarruarekin den Eduard Pradesek, 2011ko ekitaldia irabazi zuen. Aiztondo klasika irabazitako txirrendulari uste dut bat ez beste guztiak izan direla gero profesionalak. Batzuk maila apalagoetan, talde kontinentaletan eta bar, baina denek sinatu izan dute profesionaltaro kontratuka. Eta beste bat ere harrapatu dut. Aiztondo klasiko irabazi eta itzulia korritzen ari dena. Gonzalo Serrano. Bilabonan irabazi zuen ark, Bilabonan. Eta beste bat orain hemen topatu dut, baina hau ez da itzule egiten hori. Iturria. Burnitarrak irabazi zuen 2015ean, baina aurten ez da itzulian. Ark, Alkizan lortu zuen garaipena. Aiztondo klasikak berezitasun hori baitu. Aiztondo klasika osatzen duten 6 herrietan urtero helmuga leku aldatzen da. Batzuetan herri batean abiatu eta beste herri batean amaitu, eta hartara nolabait ere herri txiki zein handixeago protagonismoa herri guztiek izaten dute lasterketa horretan. Aiztondo Baiara, Aduna, Masa, Bilabona, Asteaso, Raul eta Zizurkil izango dira. Barizat. Ez badira, aldamenean dudanak izango dira. Eta begira ze errepidetan sartu diren, Fermin, Begira ze errepidetan hemendik aurrera, zinez horrelako errepide estu, orain ordekan doaz, trenbidearen aldamenean, beste 500 bat metro egiten dutenean eskubira zubi batean trenbidea zeharkatuko dute, baserri bideetan sartuko dira, eta hortik aurrera ibilera batzuk behintzat errukarri izateko motiboak izango dituzte, aldapa motz piko horietan sartuko dira eta. Eta ez dugu esan, baina itzulia aurkeztu zen egunean, beste aldapa bat ere bazkoen, eta ziklista batzuk etxera bat zegoen. Aldapa hori goko dute. Aurkeztu zuten egunean, esan zuten lekutik ez dute jaitsiko. Ziklista batzuk, kexu agertu direlako itzulia hasi aurreko egun eta esan dakoa, etxera beste leku batetik egingo dute. Ketxera, gatzako ketxerak ere pelotoian zer esan eman du, oihartzun handi esan du, atzo etapa maieran arkizkilgo ketxera horrek, pero betikoa, denerako iritziak daude, baina ez kritika asko izan dira. Arriskutsu egitzaz bezala jodu ziklista askok, eta esan duguna, eskerrak eguraldia lagun dugun aurten itzulian. Zorionez, Lehor, errepidea Lehor eta horrek bere neurri batean behintzat lagundu zuen atzoko etapan zalantzari gabe. Petxiera oso azkarra izan zen, petxiera bezain bihurria izan zen azkeneko kilometroa abiadura hartan etorri eta helmugarako 100 metroren faltan biribilgunea handago eta ura pasa beharra zegoen, behar bada beste aukera batzuk ere egon zitezken herriari itzuli ingururen bat edo egiteko, hori kanpotik ikusita erraz esaten da, gero azpiegitura antolatzeko ere antolatzaile segureski hori guztia aztertu izango zuten, baina kritikak izan dira, Ide Schellingek berak egin zuen aurrenekoa, beroan gainera, Godik gero, Jonathan Castroviejok, askok helarazi diete euren kexu antolatzaileei, eta balio beza horrek, behar bada urrengo urte eta ekitaldi batzuetan, gauzak ahal izan ezkero beto egiteko.
Lasterketa buruan Geske, Zimmerman, Kabaina, Latur. Magatzerago, Prodom eta Gernalek. Remi Kabaina da hemen. Laukotean ezagunena Remi Kabaina. Erlojuaren kontako espezialistan dira, no? Baina Euskal Herriko itzuliko aurreneko etapan. Erlojupekoan Hondarribian 3. sailkatu zen. Roglic irabaztako saioan, Remi Kabaina. Eta beste horrezko postu batzuk ere baditu, itzulian. 2018ko itzulian, hain zuzen, Lodosako erlojupekoan 4. izan zen. Eta azken etapan ere, postu hon egin zuen, Remi Kabainak. Arraten amaitu zen etapan. Orain Sarasola gainera aterako diren errepidean dira, orain gainbeheratxo bat badute, errekta zulo batera gerturatuko dira. Errepidea ikusten duzue oso estua, hor pelotoian aurreratzeko eta zailtasun handiek izango dituzte, eta badazpada zuhurtzia jokatu beharra dago, halako bihurgune ezker eskubiko bat egiten du horre bere amaieran, baina antolakuntzak horri ikusten dugu, kide batzuk eta kokatu ditu horren berri ohartarazteko, zuzendariak ere bertan ibiliak dira, hortxe dago lekurik arriskutsuena, eta hortik aurrera ja goruntza hasiko da, eta aurki, hemendik kilometro bat ingurura edo, 300 metrotan horre oso penditzik eragarri izango dute. 20 ingurukoa, beraz zailtasunak hemen hasi dira. Txirrendulari hauentzat ez dira arrotzak horrelako errepideak, Flandria aldean edo Lies-Baston-Liesen eta Flèche-Wallonaen eta horrelako lasterketan askotan ibiltzen baitira antzeko inguruetan. Berezik hainuztelen ibiltzen dira, antzeko ibilbietan aurrekoak, berezere elkarrekin dira, 6 elkarrekin, momentu batez banatu badira ere, elkartu dira. Prodom, Gernale, Geske, Zimmerman, Kabaina eta Pierre Latour. Gaurko ieslariak. Eta beste aldapatxo bat, eta behartuta, oso behartuta, indarka bezala, porlanbidean. Simon, we are going to be in the first hard, steep climb of the day, eh? So it's going to be steep, has a little flat section, but again it's going to be in concrete heading up, eh? So, Ale, we stay focused, 2 minutes, so all goes good, 2 minutes to the bunch. Ale. Goibailara bidea da hori. Begira, txirrendulariak, ja dagoeneko hasi dira batzuk, ikitaia bezala okertzen. Kabaina hemen buruan. Eta oraindik aldaparik handiena ez dute topatu. Aurki izango dute. Aurki ezkerrera bihurgune bat pasata. Alfonso? Sufritzen Gernalek, Geske atzen geratzen, Prodom, eta Kabaina dabile erritmoa jartzen. Eta benetan aldapa gogorra dute, errepidestua, porlana, eta benetan gogorra. Aurki handiagoa izango duzu, Alfonso. Hor ikusten zaitugu motorrean, txirrendularen atzetik, eta aurki handiagoa izango duzu. Eta prestatu etapa bukaerarako, Alfonso. Hoiek handiak badira hemen azken 3 metroetan, lagar madatzeraka agian hasiko da eta. Hemen hasi da. Aldaparik handiena, hemen hasi da. Quentin Hermasi irakurri diot, gaurko etapari. Flèche-Wallonen tankera hartzen diola, berak esan duenez. Aldaparik aldapa eta gero bukaera. Zalantzari gabe, hemen uiko muruaren baterin bidierik ez duen azkeneko horma topatuko dute azken 300 metroetan. Ibilerarik zurrunena duen txirrendulari ere ederki asko txalkortzeko moduko aldapa dago. Indarka. Zuti jarretaka baina, eserita Latour. Hiru ari dira geratzen aurrean. Diferentziari hainbestean ari zaizkio eusten eta meritua dauka Kabainak. Kabaina erlojuaren kontra ondo ibiltzen den txirrendularia da, txirrendulari astuna, baina begira nolako kadentziarekin horregatik aipatu duen 30-tik gorako hortzeko koroa izango dutela gaur txirrendulari gehientsuenek ere hautatua, horrelako aldapatzarrak kadentzia horrekin ateratzea bestela ezinezkoa da eta. Beno, hau bota dute. Gainean dira, hori da. Hau bota dute. Orain Sarasola aldera hartu dute. Ja, pelotea nola moldatzen den. Eta orain ere alako gainbera txiki batzuk izango dituzte. Hauek urrengo alkiza izango dute. Hori da, urrengo bide gurutzean eskuinera hartuko dute, Asteasu aldera jetxi, eta Asteasutik alkizara doan errepidean, bihurgune estu batean egingo dute bat errepide zabalagoarekin, eta handik alkizan gora, Anoeta aldera jaisteko. Hortxe, pelotea ere sartuta. Igoera bete-betean, ia 2 minutuko atzerapenarekin pelotea. Hazen dio Bingen Fernandez Geskeri, 2 minutu inguruko aldearekin. Geske turran etapa irabaztakoa da, ez da asko azaldu aspaldian Geske.
Iesalditako gizona izan da, geske, iesaldi honak harrapatutako gizona, eta Turrean Pirineoetan erremate zoragarri eman zion. Horietako bati. Talde gizona da, lanean aritzen dena, ondo aritzen dena. Begira, 22ko penditza dago hor. Eta gero gogoan izan, helmugan 26koa. Hauek patxadaz, Rohan Dennis jarri da. Kabaina bezala hau ere erlojuaren kontrako sabioan espezialista, are espezialistagoa, munduko txapeldun izan Rohan Dennis bere azken denboraldian, taldearentzat mesedean, Attila Walter gurpilan duela, eta hor txikixiagoa 3. postuen datorrena, Inego favorito nagusietako bat. Da, Gran Kaminoko egitura berbera, Inego, Dennis eta Walter izan zituen, Gran Kamino egunero aldapagora hasi orduko biek hartzen zioten aurrea eta egiten zioten egin beharreko guztia. Orduan bezala konfiantza handiarekin ari da jokatzen Jumbo Visma. Begira hor garapena eta lehen aipatu dugu, zenolako garapenarekin dabiltzan, Enrik Masena behintzat hori da, Pratera handiak 52 hor, tikiak 39, eta pinoiak, koroarik tikienak 10 eta handiena 33. Horregatik aipatu dut, 30-tik gora, seguru sartuko dutela txirrendulari guztiek. Eraman behintzat bai eta sartu ere bai, aldapa oso exigentzia handikoa da eta. Begira hemen pelotoiaren atzealdean, hemen errazago antzematen da, pikoa eta tentea den aldapa. Ia atera ezin da dabiltza gizonik astunenak. Aldapa ateratzen nahiko lan, askok eta asko. Neziko gunen iesaldien sartu zen, Jesus Ezkerra hor. Eta gero, Riesebek zikoan. Hauek erraz. Zambuka. Honetan gaude ohituta, beti buruan doazen txirrendulariak ikusten, eta hauek sekulako gaitasuna izaten dute, eskalatzaile ez denak ere maila handia, eta horregatik beti eroso, erraz, lanean bizkor ikusten ditugu, baina aldaparen olakoa hobeto ulertzeko, eta hartaz hobeto jabetzeko, atzealdean ikusi ditugun irudiek ere ezinbestekoa dira. Inego konfiantza handiarekin. Mundu guztiara irakutsiz, gaur hautagaia dela, lasterketaren ekimena berak eraman nahi duela, taldeari lanerako agindu eman da, lasterketa gogortzen, gero bide horretatik diferentziak aterako dituelakoan. Atera edo ez, erabaki irmo hartuta Jumbo Visma taldean nortasuna handiarekin jokatu. Eta harritzeko alda, Frantziako turra irabaztako gizona da Bineko. Azken turra berak irabazi zuen. Pogačar menderatuta irabazi ere. Bineko azken urteotan itzulia protagonista izan da. Bigarren egina du Bineko. Hemen biurgune gaiztoa dute orain, oso itxia. Giros muy rápidos y estrechos. Attention dans tout la descente, il y a plusieurs virages très étroits. Be careful at the downhill, turn left, right, narrow. 300 metro barru aterako dira, Alkizako igoerara. Berriro ere, goruntzako bide hartu beharko dute. Igoera ja, uneko 5-6, tartetxoren batean uneko 7ko penditza duelarik, hortxe zaugarriak, 3 kilometro eta 200 metro baino ez, ja errepidea zabalagoa, auspoari neurria errazago hartzen zaion, igoera da Alkiza. Eta gaurko igoera guztiak 3. mailakoak dira, mendiko mailotarekin barrenetxea dugu, gaur ez du. Iesaldi harrapatu barrenetxeak, goi punturekin da, Bizkaitarra, mendiko saikapeneko aurrenekoan. Gero Romo, rodoletan ikusi dugun Espainiarra, 13 punturekin. Juaristik 7 ditu eta Juson, Bretoia da urrena, 5 punturekin. Bestalde, Alesaran buru da, erregulatasunaren saikapeneko liderra 28 punturekin. Haze lan egiten ari den kabaina, Inori erreleborik eskatu gabe, bera buruan jarrita begira nolako kadentziarekin, ez dirudi aldapa gora doanik. Ohitura benetan edatua da kadentzia handiarekin ibiltzea, giharrak ahalik eta gutxien ekatzeko, eta garapenak ere oso anitzak dituztenek, ikusi dugu. Enrik Masek tikiena 10koa, handiena 33koa, horrek joko asko handi ematen die horrek, eta kadentzia benetan deigarriak kabainak daramana. Bizi-bizia, harina, 85-90 ingurukoa. Clement Ferrango, TGBA, deitzen diote kabainari, Frantzialdean. Espainiako etapa irabazitakoa, Golturren etapa garaipenak dituena, Polonian, Erromandian, Ardes klasikoa irabazitakoa, Armales polita duka.
eta bereziki erlojupekoetan ematen du bere mailarik onena kabainak. Kopi Bartali astean, aurten Ritxioneko etapan irabazita da, ilmugarako 44 kilometrora mugitu, artean aurretik iheslariak ziren lasterketa buruan, haiek harrapatu, denak utzi, eta azken 32 kilometroak bakarrik egin da, sartu zen Ritxionen, bidesoak gora zituela remika baina, eta bigarrena, minutu eritik gora ailegatu zen, eta bigarrena bere taldekide izan zen, hemen aurrekoan Bastidan etapa irabaztear izan zen, Mauro Smith izan zen, Ritxioneko helmugan, kabainaren atzetik. Pelotoiak oraingoz ez dio ezer jan, lasterketa buruari. Eta orain hor dabiltzan txirrendulari batzuek, bereziki Binego behintzat, arditzala gogoan paraje hauek, orain igotzen ari diren aldapa hau, turrean jaitsi egingo dute eta. Amorietan abiatu eta Donostian amaituko den etapan, Alkiza Anoeta aldetik igo egingo dute, beraz, orain jaitsiko dutena igo eta orain igotzen ari direna jaitsi egingo dute. Gero handik Bilabona aldera egingo dute Frantziako turreko ibilbidean, handik Donosti aldera ekingo diote. Den esan dugu, paraje hauetan hamaika erakustaldi ikusitakoa garela eta bat Xabier Laspirrenak goraipatu dugu. Xabier Laspirrek pelotoitik bakarrik aldegin zuen, gero egia da Bilabonan garaipena bertako batek, Imanol Galarragak lortu zuela. Ia taldekideak izanik, elkarrekin ailegatu eta herriko semeak irabazi baitzuen 1980ean, baina txundituta uzteko modukoa Xabier Laspirrek Alkizan gora eman zuen erakustaldi izan zen. Kaiko Gurelzaren urterik onenak izango ziren haiek. Eta aurrerapenarekin, etapa aurrerapenarekin, 10 ordu laurden inguruko aurrerapenarekin. 10 minutu ordu laurden inguruko aurrerapena. Hiru gizon, lasterketa buruan, ez dira besteak aparte, Prodom, Gernalek eta Geske. Eta Geske, orain dela lauzpabost urte, aixe, izango zen lasterketa buruan hemen, hauen aldamenean. Esan dugu, kabainak iaz, Ondarribian erlojupekoan hirugarren egin zuela, AC2 izan zituen aurretik, Ondarribiako erlojupekoan, Roglic eta Evenepoel. Binegok uste dut gainera gaur sailkapen nagusian mai gainean kolperen bat ematearekin batera, segurazki etapa garaipenare buruan izango duela, batak besteak garriko lioke nola ez, baina hori aipatu nahi dut berezeki Binegok oraindik itzulian etapa garaipenik ez duelako, postunak asko, aurreneko 10etan askotan ikusten dugu, baina mendatean amaitu izan diren etapetan bostetik atzera ibili izan da gehientsunetan, beraz uste dut arantza hori atera nahiko duela segurazki. Barrenetxea aurreko egunetakoa ordaintzen arituko da seguruenik, Jon Barrenetxea. Kontutzaldia espaduka puntu-puntuan gaur. Zaio eguna motza egingo. Zaio eguna laburra egingo. Bi egunetan lan eskerga egindu, horri buelta ematen kosta egingo zaio. Horreko bi egunak pelotoiarentzat eta pelotoian ibili diren txirrendulari batzuentzat lasai xamarra izan da, baina aurpegi ematen aritu den txirrendulari gazte batek Zamori antzeman behar du derrigor. Eta gaur ibilbidea bera gogorra, Jumbo jartzen ari den erritmoa bizia, eta horregatik ondo errekuperatu ez denak hori guztia atzean geldituta bistaratu beharko.
azken urte hauetan, ohiko irudia bilakatu zaigu. Jumbo-Visma, pelotoiak iratuz. Jumbo-Vismak, egun bakarreko klasikoetan ez ezik, itzuli handietan, astreteko itzulietan. Gauza handiak ari baita egiten. Hemen itzulian hirugarren etapa dago jokoan, Arbietan bestalde gaur Shell de Pris izango da, eta Shell de Prisen, Jumbo-Vismarik ez da, baina da, Mati van der Poel. Eta zein begiratua izango dute. Datorren igandean izango den klasikoen Arbiden lasterketa zoragarri hori. Paris-Roubaix handia prestatzeko. Bere egutegin aldaketa txiki bat egin du. Mati van der Poelek hasiera batean ez zuen Shell de Pris korritzeko asmorik, baina hanketarako eta erritmoa bizitzeko komeni omentzaio eta aldaketa egin eta teorian eta esan duten ez behintzat, Alpecin taldean Jasper Philipsenentzat esprinta prestatzen arituko omen da, baina hankazangoak bizitu egin ditu igandari begira Mati van der Poel handia. Alkizan gora, ja burua alkizan da. Minutu terdira pelotoia. Alkiza eta ja Tolosaldera joko dute. Ja hurrengo aldapa edo koska altzokoa izango dute. Bueno, kilometroak Tolosaldera ingo dituzte. Altzotik goren daina joko dute. Gero berezera altzotik barrena itzuliko dira. Aiztondo baiarara. Orain Alkizatik, Anoetara jetxiko dira. Euskal Herriak izan duen txirrendularirik handienetariko baten jaioterria dano eta Abran Olanorena lehen entzun duzue. Etaparen azken zatia. Haren hautik, xehetasunak zehaztuta. Precaución en el descenso, varios giros de descenso técnico. Presta atención de la descente technique assez sinueuse. Be careful at the downhill, technical downhill. Jetxera azkarra do, Alkizak oso azkarra ere, eta bihurgune batzu kontu sartu beharrekoak. Bigarren zatikoak. Bigarren erdikoak. Orain ere, erriti pasa eta aurreneko 2 kilometroetan gainbera dago, gero aldapatxo bat ere topatuko dute, eta azkeneko zatia Anoetara llegatu aurreko 2 kilometro terdiak, haietan eskuin ezker, bihurgune oso itxiak, atzo Leitzara bidean Arkiskilen behera izan zituztenen antzeko batzuk topatuko dituzte. Batzuko baino itxuagoak gainera, batzuk ez dira ikusten, zertaraino itxi daitezken azken unera arte. Uztailaren bian, Turra hemendi pasako da. Eta lankideok igartzen da gaurkoa, egun garrantzitsua dela, urduritasuna nagusi da hemen lasterketan, autoen artean, reguladoren artean, lan egiteko zailtasun handiak ditugu, eta igartzen da, ibilbidaz aparte, oso etapa garrantzitsua dela itzuli honetan. Urduritasun handia, etapa bihurria esan dugu, eta aurreratzera autoek ere lan handia dute. Zenbait errepideetan lasaiago ibiltzen dira, gaur berriz mugitza asko kostatzen da. Eta bai, Fermin, gurekin daukagu, Bingen Fernandez, Cofidiseko zuzendaria, Bingen arratsaldeon, apurka bera egiten ari da aldea, ezta? Bai, ikusi dugu hasiera batetik ez dauiela denbora askorik hartun, eta denbora askorik ez dauen hartuten badakizu zer, estresagaz eta jentie gure da hor aurrien kokatu, hor aurrien jarri eta hortik aurrera, denbora ez da nahiko izaten. Gutxu atera zarete, ez dakiz esperantza dukazoin Jonekin? Bai, Jon hemen etxien korri duten dago, hemen gainen ganera beraren parajetik, eta, ia zer emoten dagoen egunek. Eskerrik asko. Bale. Atzo Jone jetxiera lasai zaman hartu zen nonbait, azken jetxiera. Zatzen azaldu, etapa garaipenerako izan zen lehian Jon Izagirre. Arriskatzeak atzora aipatu genuen, apustu egiten denean irabazi edo galdu egin daiteke, eta gehiegi arriskatu ezkero, hankazkorra joateko arrisku ere bazegoen, eta horregatik zuhurtziaz
jokatzea erabaki zuten. Jonek berak eta bere zuzendariak eta haren aholkuari jarraituz, deigarri egin zitzaigun. Jon Izagirre oso txirrendulari jaioa da teknikoki, etxiera ezagutzen zuen, norbaiti min emateko moduko azioa egin zezaken, baina behar bada galeraren beldur, beste bide bat hartu zuten eta gaitasunaren bidetik, teknikaren bidetik baina gehiago, gaitasunaren bidetik ekin nahi dio 2016an lortu zuen garaipenari berriro Jon Izagirre. Larun batean ikusi bai genuen, Iraulen gora emandako eraso festarekin puntu-puntuan dagoela, sasoiz ondo, indartxu, hemenez zerresanik ez, akituriaz ondo jantzita, garaipenak eskatzen dituen ezaugarri guztia ditu Jon Izagirre. Horretarako koska aurkariak, oso goi mailako aurkariak izango ditu beste. Jon Izagirre lasterketa honi neurria hartua dio. Etapa garaipenak, sailkapen nagusia. Gogoratu itzuliaren historian etaparik gehien irabazitakoak 11 dituela. Eta 11 irabazitakoak batez 2 dira. Txomin Perurena eta Sean Kelly. Eta Txomin Perurenarena marka izan zen 74ko ekitaldian. 4 etapa irabazi baitzituen. Eta itzulia etzen irabazi, itzulia bere errekideak, Mari Lasak irabazi zuen. Txominak 74ko ekitaldian, aurrena Laudion, urrena Zenitzeron Errioxan alegia. 3. Iratzen irabazi zuen, eta 4. Gipuzkoan, Hondarribian. Azte bikotea, Fermin, aipatu duzun hori. Perurena Kelly, bai. Lehenera aipatu izan dugu, belaunaldiz belaunaldi, txirrendularitzak halako ordezkari jakin batzuk izaten dituela, eta kasu batzuetan bat bestearen ispilu, eta 3 belaunaldi uztartzeko moduko irudi eskaintzen dute, Txomin Perurenak aurrena, 70. hamarkadako txirrendularitzan, 80koan Sean Kellyk, eta 80koan horma bereko zapata izan zen Loran Jalabertek. Bai, Jalabertek bederatzi lortu zituen. Garaipen asko, itzulia bera ere bai. Romingerrek berak ere itzulia 3 urtetan segidan irabazi zuen. Etapak 8 irabazi zituen. Suitzarrak. Eta Sean Kelly eta Loran Jalabertek Espainiako bueltera irabazi zuten. Txomin Perurena irabaztea erregontzen. Irabaztea erregontzen. Eta horregatik ere, garaipen kopuruan, garaipenen nolakoan, mendatetan, erlojuaren kontra, esprintean eta sailkapen nagusietan, berriro diot, elkarren ispilu izan zirela 3 txirrendulariak. Eta esan dugu, 74an Mari Lasak irabazi zuela, Mari Lasak berak ere, eta batzuk irabazi zituen. 6 denera Euskal Herriko itzulian. Eta gero kopuru ondia duen beste Alejandro Valverde da. Valverde eta Contador berak ere bai. Etapa asko irabazi zituzten, Valverdek 8 baditu, eta horrek 7. Aipatutako denak, jada bizikleta utzita dira. Minutu eta 40, ieslarientzat, lasterketa buruan, George Zimmermann, Alemaniarra da, Remy Cabaña, Remon Ferrangoa, Frantziarra, eta Pierre Latour, hau ere Frantziarra. Eta atzean gizon bakarra lanean. Rohan Dennis, honek ez du inoren erreleborik behar. Gora zein behera eta ordekan zer esanik ez, gizonaren mesedetan lehen ere 11 kilometro egina da eta orain ere barrua bere mesedetan ustuko du. Jonas Pinego, orain dela 2 urteko itzulian, Roglicen atzetik 2. iazko turrien garaile, aurten favorito nagusietako bat, gaur hemen garaipena amesten duen txirrendularia, orain zuzendariarekin izketan, oraingoz patxadaz, babesen jarrita abiedura handian joanagatik ausporik berotu ere etzai egiten maila handiko txirrendulari hauei, eta elkarren arteko erreleboak eta manaz hor ikusten dituzte, gelditu egin nahi du, eta kamerari alde egiteko ere esan dio, hor bera bakar egin dezakeen eginkizuna egin nahi du eta maskuria ustu alegia. Taldekide bat bultzaka duela, hortxe bazterrean goitik ikusten duzu, atzeratu, gero aurreratuko dute segurazki. Eta beste batzuk ere, orain eginkizun berdinean.
Bai, errepide polita dukete orain, karte lasai xamarra, urrengo aldapatxo altzoko izango dute, 8 kilometro izango dituzte, lasai xamarra orain, lasai xamarra ibilbideari dagokionez. Bai, zorua ere ona, errepide zabalagoa, erritmo zertxu bait moteltzeko ere esango zien behar bada binego Rohan Denisi, iesalditik atzera dutako 3 txirrendulariak oraintxe bilduko ditu pelotoiaren erratzak eta beste behin ere goraipatzeko Rohan Denisen lana. Erlojuaren kontrako saioan aritzen diren txirrendulari hauek distantzia jakin batean ze maila eman dezaketen oso ondo aztertua eta neurtua izaten dute eta horretan maisu da Rohan Denis. Horten denboraldi amaieran erretiratzekotan da Rohan Denis. Abiatu dira. Eta hauek ondo, hauek ondo, hauek galdeari ondo utzi diote, bai. Pelotoiak ez du bat ere barkatu, pelotoia motzean lotu nahi du gaur ieskaldia, baina maila honeko 3 txirrendulari hartu dira eta bereziki uste dut kabainak egin duen lanaren ondorioz diferentziari hainbestean ari zaizkie eusten. Batek galdetu digu, Zimmerman lehen bazela, Zimmerman bat, Urs Zimmerman, baute duen arekin zerikusirik, baute duen inolako loturarik ez, hau Alemaniarra da, gura Austriarra zen. Suitzarra. Turrean 3. postuan sailkautako gizona. Inbat alditan Suitzako txapeldun izan dako, hile hori gizon luzeska, Urs Zimmerman. Targala, Targala, bai. Gauza seri daude pelotoian. Ermo bizian, Rohan Denis, Krosvik. Tolosa zeharkatzen. Hortitxara maldati barren egoko dute altzo. Altzotik alegi aldera jaitsi, emezket aldera jo. Abaltzisketa horren dain. Handik alegira, berriro altzo azpiti barrena altzoko gain hori igo. Handik Leaburura, Tolosa, Anoeta eta Anoetan izango dute. Beste aldapa motz oso pikoa. Kilometro inguru duen aldapa zarra, uneko 20 pare bateko penditza, eta handi berriro asteaso aldera jetxi, gero berriro eskuinera hartu eta ziturkilera, ziturkiko hilerrire egoko dira, beste 800 metroko aldapa, ez aintentea uneko 16-17ko penditza da zatirik gogorrenean, handik aduna aldera jetxi, aduna igo, adunatik bilagunara eta gero hemen azkeneko frontisoni, Ormazar honi helduko diote txirrendulariek. Gora eta bera, gabe ibili beharren dira, azken kilometro betan. Etapako bigarren esprina bestalde, adunan izango dute, etapa amaieran. Etapako, azken koska hau da, elmugakoa, baina aurretik izango duten puntuagarri ezten aldapatxo adunan dute, eta han esprint bonifikatu izango da, aurreneko esprint bonifikatua, masa bilagoan izan da, ieslariek esoituzte horko segunduak. Mendi hori, aurten hor jokatu zen Euskal Herriko ziklokro txapelketa. Jon Izagirrek, Kofidi taldeko txirrendulariak irabazi zuen Euskal Herriko ziklokro txapelketa. Amaro zeharkatzen pelotoia. Jonathan Lastra menderatuta. Jonathan Lastra bere azken lasterketa hori izango zuen Kajarrualeko mailotarekin. Pero Kofiskoa jantzi baitzuen, urte berri egunean. Bien arteko lehia izan zen bai, Euskal Herriko txapelketan. Eta pentsa, Jon Izagirre orain sasoi honean ikusten dugu, lasterketa hau prestatzeko ere orduan zen olako lanak egin zituen. Ziklokrosean Euskal Herriko txapelketa lehiatu zuen, eta gero errepideko bizikleta hartu, eta beste lansaio luzea egin zuen, gorputza urte sasoi honetan doi eukitzeko. Eta abenduaren azkeneko kontuetaz, ari gara, azken egunetako kontuetaz. Berriz ere buruan gara, Latour, Kabaina eta Zimmerman.
Kabainak agerraldi asko dara matzaia da, urten, beti biltzen da erasoan, erremika baina urten esaterako Algarben, isaldi honak harrapatu zituen, aurrez Algarbe hasi aurreko Figueira klasikoan ere lasterketa buruan izan genuen. Algarben etapa bat irabaztea izan zen, erlojupekoa. Bigarren amaitu zuen Stefan Kung, Suitzarra menderatu zen egun hartan, 4 segundo besterik ez ziren izan, ia 25 kilometroko ibilbidean, urrena berriz Ardèche klasikoan, ibilizen alde egin da, Paris nizan ere bai, iesaldi bat harrapatu zuen, dela Kuliolen, amaitu zen egunean ibilizen 19 laguneko talde batean, eta baina azkena arrakastatxoa izan zuen. Kopi Bartali asteko aurreneko etapan, Ritxionen irabazi egin baitzuen eguneko iesaldia helmugaraino eraman da. Pero Kopi Bartalin erlojuaren kontrako saioa ere, berak eraman zuen, beraz, bi garaipenekin palmaresa estrenatuta du Kabainak. Kontxo? Eta Kabaina egiten ari den lana, beti bezala apartekoa, hor zati bat esan du ibilidean, zati bat hor lautadan, berarentzat ibilidea proposa, eta hau igoten hasi, eta bera hasi da, metro batzuk hartu, eta badoa bera, errinua bizitu, eta Lermon Ferrandeko TGBA bikain berriz ere. Kabainak badu ezaugarri hori gainera. Bere garaipenetariko asko edo onenak, bai Kaliforniako etzulian lortu zen etapa, zer esanik ez Toledon Espainiako bueltan erdietxitakoa, edo eta Romandian erlojuaren kontrako saioan edo, iesaldi harrapatzen duenean, helmugarako artean kilometro asko falta direla, ieskidea gutzi eta bakarrik helmugaratzea du bere garaipenen zigilu edo ezaugarri nagusietako bat. Hori egiten du. Ez dio zeri beldurrik, badaki bere burua bakardadean ikusten duenean ere sekulako lansaiok egin ditzakela, askotan inoren erreleboari men eginda baino lan hobea eta errendimendu hobea atera dezakela, eta horregatik ez tarritzeko izaten 30-40 kilometroren faltan Kabainak iesaldikoak utzi eta bakarrik aurrera egiteko erabaki hartzea. Hoxe da Kabaina, altzoko igoera honetan aurreneko 5 metroak dituzte gogorrenak. Kabaina, Latour eta Zimmermann. Erritmo asko apurtzen duen igoera da. Godi bizikleta aldatzen, taldekidea batek utzi dio bizikleta. Eta orain auskalon non datozen autoak. Hori du txarra bestea ibilbide honek. Pelotoia ikeragarri luzatu, pelotoia eten, txirrendulari batzuk atzean gelditu, eta zuzendarien autoak oso atzean izango direla, kasu batzuetan aurreratu ezin da, eta bere bizikleta hartze ez duen bitartean, seguraski ez da gustora, ez da eroso sentituko David Godi. Etorkizuneko enturra irabaztako gizona, Pinotek Turmalet gainean garaipena lortu zuenean, sekulako lana egin zuen, etorkizun bikaineko itxiropen itxua duten frantziarra da Godi. Iazturrean laugarren izan zen. Beno, Latour utzi dute. Atzera begiratu gabe Kabaina. Zaturik gogorrena pasata. Behir horren kadentziari, eta begira Zimmermann. Erlojuaren kontrako saioko postura hartuta, besoak tolestuta, erabat makurtuta remika baina kadentzia bizi-biziarekin, igoretan ere ez du bat ere motoltzen bere kadentzia, eta aldiz, daraman garapena eramatea zenbat kostatzen den erakutsiz, pedalkolpe nekosoarekin, bizkarrari ere kolpe gehiago manaz, txirrindulari alemaniarra. Altzon jende asko, altzotik gero berriz ere pasa behar dute. Jendetza dago altzon. Hor Latourren pankarta bat ere ikusi dugu, Latour zaldenen batzuk edo familiartekoak edo, hori izango ditu, errepide bazterrean, Pierre Latourrek. Gainan dira. Benigan kaskora beste pixka bat igo beharko dute, hemen arnaz gune bat izango dutean, eskuinera biur gunea eskubira hartzen dutenean, beste 500 bat metroko igora, baina askoz ere gozoagoa. Sasi ordeka. Eta gero ja altzoko herrireko kaskora jaitsiko dira. Bera, Jaiko ere, Simon Jamesentzat, Jaikok ere, Jaiko Alula taldeak badu itxaropena.
Gaur hemen garaipena lortzen duenak ezaugarri horiek beharko ditu. Txirrindulari txikia, arina, eskalatzaileona eta sasoiko dagoena. Azken ezaugarri hori da garrantzitsuena. Horretzakit, urkota gartzeko asmotan edo, zertzen Rubén Guerreiro, bai. Taldekide batek egin dio gainera traba, bai. Bai. Elkarren artean ez dira ondo ulertu. Eta azken urteotan, hemen Ordiziako klasikoa pasatzen da Altzon. Altzesketako igoera eta gero azken itzulian Altzokoa sartzen dute beste aldetik, bai. Simon Jaitzek esaterako, Ordizian jazituenean, horrenko astindua Altzon gora jo zuen. Eta gero abaltzisketako igoera egingo dutenez, ura ondo ezagutzen du. Eta oroitzapen horiek lagungarri izaten dira kasu guztietan. Bai bat garaipenerako dagoenean, eta hain garaipenerako ez dagoenean, esfortzuari neurri hartzeko ere bai. Ezagutzak ez du inoiz enbarrazurik egiten. Hauek herriko kaskora orain, Altzo kaskora. Altzok ere badu, txirrendulari profesional hoi bat, Iñaki Murua, eta bere semea, intentzio horretan, aita bezala xe profesional izatekotan. Laboral Kutxo taldean. Atzotik jaitsi eta amezketa aldera hartuko dute Ugarte Tibarrena. Sartuko dira amezketara. Amezketa digora, abaltzisketa. Azkeneko aldapatxio batzen, atxedengunaren usteko koskatxoa. Eta Jaiko Alula ere, Jumbok erantzun gizun hartuagatik, beste batzuk ere zeresena badutera erakutsi nahirik. Lehia ugaritzen ari da, horren bestez. Eta hautagaiak ere bai. Diferentzia ere bera, minutu eta 16 segundukoa baino ez. Atzan gauzak serio daudela, eta garaipena lortu nahi dutela erakutsiz. Amezketara bidean pelotoian erreleboka aritzeko eta iesaldiari diferentzia laburtzeko ere tarte osona dago. Asko eskatzen duena, sasiordeka peto-petoa, dena goruntzako joerarekin, baina garapen luzea mugitu daiteken ingurua da indarra izanez gero. Aizea atzetik gaur, alde izango dute, amezketara bidean aizea. Attention, direction 17,7, virage très serré. À droite en descendant. Be careful at kilometer 117.7. Turn to the right side very fast. Beno, kabaina eta gurpilan Zimmerman Alemaniarrak, hemen protagonismo itzulian, Jan Boitekin izan zuten urte askotan, eta Toni Martinekin ere bai. Zenbait urtetan Toni Martin ere asko ibili zen, garaipena lortu zituen, errojoaren kontra munduko txapelduntzela esaterako. Toni Martinek, gero Schachmann. Eta Schachmannekin eta batera, handiena, Andreas Klodenek. Ialdi zizule irabaztakoa. Klodenek irabazi zuen, dotore asko. Jan Ulrich handiaren taldekide eta lagun minezenak, txirrendulari bizikleta gainean aski dotorea. Hango luze, enborme laburreko bizikleta gainean planta dotorea zuen txirrendularia. Surfzale porrokatua eta erretiratu zenetik, gehien bat horretan diarduena. Ez profesionalki eta gutxiagorik ere, gozagarri baizik. Nahi gabe, metro batzuk hartu ditu, Jaikoko gizonak. Amezketara bidean, pelotuia ere. Baltzisketara igo behar dute, eta horren dainaldera hartzeko.
Bai, Alfontxo. Eta, bakidok, gustua ematen du, kabaina nola egokitzen den bizikletan, bere egokiera, benetan erra. Orain lautadan, bere gaitasunak baliatzeko, lekua proposata benetan, gustua ematen du kabaina bizikleta gainean ikustea. Postun batek, jantzi dotore bat gorputz eder batean, egokitzen den moduan, egokitzen du bere gorputza bizikleta gainean kabainak. Bueno, eta jostunaren aipatu duzula, atzuz genuen aipatu, baina atzo Maite Perurenak egindako txaleko ere, doktore geratu zitzaion, Michelin, etapa garaileari. Ondo doktore ere. Ez daukarri jaztaila gorputza, baina doktore ematen zuen, Michelin hek. Jantzia baduka orain. 300 bat txalekoa soinan zuela. Eta gaur garaikur berezia izango du, hemen garaipena lortzen duen txirrenduleriek ere. Bilabonan kirol ezagunik eta maitaturik baldin bada errebote izan ohi da, eta erreboterako sake ateratzeko halako uztarketa artelan bat egin dute. Bizikletaren gurpil eta kate batekin eta pelota eta halako hornidura berezi batekin, eta gero seguraski garaipena lortzen duenak Txoriñaki Ormazabalek, ala? hori da. Egurra Bera lantzeko da nolabait ere egurra lantzeko eskolako arduraduna, eta berarekin batera ikasle guztiek elkarlanean egindako podiumean ikusiko dugun artelan dotorea. Eta Latur hor biderdian geratu da, eta aurki irentzeko du pelotoiak, lasterketa burutik 53 segundora dago Latur, eta minutu terri baina gutxagora pelotoia, beraz laster irentzeko du Pierre Latur pelotoiak. Etxe profila. Eta honetan lasterketa, horren daina bidean, abaltzisketa igo behar dute horren daina aldera hartzeko. Jon Izagirre denamate taldekidek pelotoira. Zerbaitegatik atzeratuta izango zen, eta Jon Izagirrek ingura begondo ezagutzen ditu, lasai, patxadaz, bi taldekide aurrean dituela, haizea haiek janaz, esportzuri txikiena eginaz, behar bezala ondo kokatzeko, orain askoz ere errazago aurreratuko baita, gero aldapagora baino. Aldapagora askoz ere esportzu handiago egin beharko luke, eta taldeak eta taldekidek horretarako balio izaten dute. Norberak esportzu gutxi eginda, behar den kokapena ziurtatzeko besteak beste. Iragarkitara jo horretik, lehiaketaren berri eman behar dizuegu. Ondoren aurkeztuko dizkizuegun zein bikotek du etapa garaipen kopururik handiena Euskal Herriko itzulian. 3 bikote jarri ditugu. Perurena eta Kelly, gainera zuzendaria eta ziklista izan ziren. Perurena eta Kelly. Festinan egin zuten topo, Peruk eta Kelly. Rominger eta Jalabert, Suitzarra eta Frantziarra, eta gero bi Espainiarra jarri ditu. Contador eta Valverde. Hauetako zein bikotek du, eta pagaraipen kopururik handien Euskal Herriko itzulian. Hau esanik, iragarkintza tarte bat egingo dugu. Ez da luzea izango, beraz, urrutira ez joan.
Amezketatik gora hor da pelotoia. Eta minutu bat aurrerago Zimmerman eta Kabaina. George Zimmerman eta Remy Kabaina. Zimmerman 10 segundora dago sailkapen nagusian. 58 segundora dago Soudal Quick Stepeko frantziarra. Hauxe da, lasterketa burua, eguneko iesaldian gehien irauten ari direnak, hasieran 6 izan dira, ja 6 bikotean geratu zaigu. Latour izan da hauen inguruan gehien iraunduena, Latour harrapatu du pelotoiak. Aurrez Prodom, Gernalek, eta aurrena gaizki harrapatu du pelotoiak. Abaltzizketan gora, gezurre dirudik Kabainaren kadentzia bizia ikusita, orain katea koroa bat bera bota du, soinu entzun duzuek, klak hori, baina doberetzia hundiarekin, gorputza zurrun, eta hankak gora eta bera, erabateko koordinazioz, bizi-bizi, kadentzia altuarekin, zeinen dotore biltzen den Kabaina. Mutil garaia da, 1,86 zentimetroko mutila da, Kabaina. Egan Bernalen errekuperazio prozesua da, txirrendularitzak duen kezka nagusietako bat. Lehen urtean entrenatzen ari zela urterrilan sekulako hartu zuen, hainbat ebakuntza egin eta gero berriro korritzeko gauza izan zen, eta urten belauneko minak bota utzi zuen, sasoi zainbestean hasi zuen San Juango buelta, eta geroztik Katalunian eta hemen itzulien lanean eta borondatetxu ikusi dugu, duen mailaren ikuren ordea kaldera ikurra handia dago eta zer esanik ez bere etorkizunaren gainean. Inork ez daki zer eman lezakeen, aurreko batean Xabier Artetxerik galdetu genio, zuzenean eta esan zuen, zuzenean eta berak esan zuen, errekuperazioa bide honetik zikoala, denbora ban behar zaio, zenbateraino errekuperatzen den ikusteko. Min kontuak tarteko hasi naiz, Kabainaren alturaren berri ematen izan ere, Kabaina saskibaroian ibili zen, eta nonbait oso ona zen, ara, jotzen ari da Kabaina. Oso ona zen saskibaloian, baina horpazurdako minak behartuta 16 urterekin ego, mendibiziketa hartu behar izan omen zuen. Eta bera egin zuen errepidera Kabainak. Eutsi egin dio Zimmermanek. Lehen aipatu dugu, oso ohikoa duela Kabainak, iesalditik ies egin eta garaipena bakardadean lortzea. Eta orain ere, intentzio hori erakutsi du. Askotan egin duen jokabidea da, arrakasta eman dion erabakia, eta orain ikusita berak jo dion erasoari Zimmermanek erantzun egin diola behar bada, beste neurri batzuk hartuko ditu, Fermin. Eta hau, Xavier, hau, ikusita, ez diru idealako lapari dagoenik, baina hau ezagutzen duena badaki, zenolako gogortasuneko igoera den. Txirrendulari hauek dena egiten dute erraz. Egin kontu profesionaletan kulturrean daudenak munduan milaka eta milaka lagun galbae oso estu batetik pasatako onenak direla. Talentuz, gorputzak naturak emandako opari hori dutela, gaitasun fisiko ikaragarria, zorroztasun aparta egina dutela, orain sasoiko daudela motibatuta, eta horregatik beste edozen entzat oso aldapa gogorra direnak hauentzat esango zelai, baina askoz ere eramangarriagoak bihurtzen dira, eta ez sinisteko moduko gaitasunarekin eta abiadurarekin gainditu ditzakete arpideak, aldapak, sprintak, erlojuaren kontrako saioak. Txirrendulari hauek batzuetan iruditzen zaigu neurriz gain goresten ditugula, baina oso ukitu berezia duten goi mailako kirolariak dira hor dabiltzan ia denak. Hor hartuko zineten, atzetik ikusi dugun irudian, Movistarrekoak dortxal gorriarekin dabiltzala, eta sailkapen horreko postuan direlako da hori. Movistar, Soudal Quick Step eta Jaiko Alula, talde horiek denbora berean daude. Sailkapeneko horreko irutokietan. Abaltzizketan, lasterketa burua abaltzizketan. Kabaina eta Zimmerman. Berehala eskuinera hartuko dute orain aldera. Eta errepideak, ez orain arteko gogortasunarekin, baina goruntzako joerarekin jarraituko du.
Baina asko zere alde osoago izango dute da. Orain tarte honetan, iara bat zelaia ere bai, gero zertxo bait gogortuko zaie, gero beruntzeko tarte bat ere bai, harik eta horren daraina alegatu eta horren da indik alegira bai, eta jatxiera nabarmen izango du. Uste dut Kabainak ikusi duela berak jotako erritmo aldaketa bortitz izanagatik ere Zimmermanek bere ibili baldarrean ere jarraitu egin diola, eta horregatik behar bada orain errelebo laburragoak emango ditu berak, edo errelebo luzeagoak edo bere parekoak eskatuko dizkio bere ieskideari. Azterketa horretan ondorioren bat edo beste behintzat aterako zuen. Mazazpikoa da, George Zimmerman. Eta Kabainak adina agerraldi ez, baina honek ere batzuk baditu. 2008an eta 2008an bereziki Frantziako dutegian nabarmendu zen. Espainiako gueltan ere bai, 2008ko Espainiako gueltan 2 esaldi harrapatu zituen. Bereztik Turrean, 2008 bateko Turrean, biarekin ikusi genuen lanean, eta ideaz Turrean. Horren dela 2 urteko itzulien uste dut Fermin, Ondarroan etapa amaitu eta erori eta gero erretiratu beharan izan zela uste dut. George Zimmerman. Bosgarrengo etapa Ondarroan hori daukat gogoan. Rohan Denis zema kilometro dara matzan, zer ritmotan. 2 minutuko aldea izan du iesaldiek pelotoiarekiko, oraintxe bertan 35 segundukoa eta ia guztia gizon honek handu. Rohan Denisek, gaur ere etapa ari da egiten, Australiarra. Inori txandarik eskatu gabe. Egoskor jarri, erritmo egokitu, dituen indarrak orekatu, gora zein bera beti hor buruan. Era bat ustu bitartean. Txapeldun handi izateko itxaropena zuen berak ere, eta inbeste ailegatu ez badare begira, zen lan egiten duen. Eta orain Andrei Amadorrek ere erritmo bizitu egin nahi du. Hauek badakite, Andrei Amadorrek eta badakite, oraindengo jetxiera bera ere sigisagatsua dela, hor min eman daitekela, oraindik gero Tolosatik barrena berriro Anoetatik gora Sarasolako sagardotegira bitarteko aldapare oso mingarri izan daitekela, eta hor intentzio ikusten da, atzo Arkiskilen bera, hauxe bera ikusi genuen, Amador aurrena, Karapaz bere gurpilean eta gero Saldiesen gora alako mintzio bat egin zuen Karapazek, gaur ere Juan Magaratek, ondo diseinatu du bere estrategia eta guzti dut, erasoarena eta azioan aurrera egitearena dela. Bera Grupamare. Betxierarako denek eraman nahi dute euren talde burua, pelotoi buruan. Alegira jetxiko dira, eta alegin atzora, igo behar dute. Atzo igo behar dute berriz ere. Karapaz, saikapen nagusian 10 dago, 10 segundora. Alex Aramburu, Baioli, Escaloni, Eskimose eta Barrakin batera. Karapaz, taldeko honena, Karapazen inguruan zalantza handiak genituen, saikapen nagusia lehiatzeko egon gote zen edo ez, erne Karapazekin. Gaur zehaztuko dori. Uste dut orain arte zer gutxi ikusi dugula favorito nagusien artean, dauden desberdintasunak eroriren batek, matxuraren batek, deskuidoren batek eta gainsariek utzitakoak dira, segundu tarte apurrak, gaur askozera handiagoak izango dira, eta gaur gainera izango direnak norbera duen kirol mailaren baitan egindakoak izango dira. Beraz, uste dut
ondoriogehiago eta azterketa sakonago egiteko baliabide egokiak izango ditugula etapa amaitutakoan. Atzo Arkiskilgo azken zatian ikusi genuen irudi berari gara ikusten, badirudi etapa amaitzear dugula, ikaragarria dago, pelotoi buru horretan. Eta atzoko protagonista berberak, Andrei Amador. Eta atzoko aitzakia bera, aldapa berasi bertutela laster. Hori da. Eta gero berehala aldapatxo etorriko dela, eta han seguraski, altzon gora, edo gero Sarasolan gora aura gogorra denez erasoa jo, eta aurkariei kalte eragiteko intentzio garbia Education First taldeak. Txalogarria da benetan, helmugarako 32, 40 kilometro ingurura, zenbait zuzendarik, zenbait taldek hartzen duten erabakia eta egiten duten txirrendularitza erasokor proposamena. Tartetxoa lortu dute, baina oraindik ez dira oraindaina ailegatu, ez da benetako jaitsiera oso osorik hasi. Berriro beste koskatxo bat ere izango dute, ikia. Tikia, oso tikia. Baina gainbera era bat, horrendaingo bidegurutzea ezkerretara uzten dutenean hasiko dute. Pelotoia gainean du bikoteak. Bentxe. Hortxe da gainbera. Horrein daingo bidegurutzea eta aldapa bera. Zinerban eta Kabaina. Kalen aipatu duzun gaia, Xavier. Ikuskizuna, gaizki ohituta daude, alegia, gaizki ohituta daude. Eta antzeko zerbait, irakurri dut, aukerat bain Jonis Zabalak, edo erain egunen aipatu zuen, biagoko ezpata duela, esaterako itzulian, ez? Orain ohitu gara, Vanderpoolekin, Fanaertekin, Evenepoelekin, Pogačarrekin dauden lekuan, ikuskizuna bermatua dago eta jakina. Horren jendeak hori espero du, egunero jai esaten den bezala, eta egunero ezin da jai izan. Ez da posible, eta uste dut horren adibide garbia antolatzaileek itzuri aurkeztu zutenean egin zutena eta gertatu zena da. Julian Eraso berak aipatu zuen partaidetza erdipurdikoa hautezen bezala, Bineko aipatu zuen, Turreko garaia hemen izango zela, baina gero altzutena lortu ahal izan zutela. Nik uste dut partaidetza goi mailakoa dela. Pogačar hemen izateak edo Evenepoel edo Roglic ez izateak ez du esan nahi partaidetza eskasa eta aula denik. Oso goi mailako txirrendularia dute, itzuli handietan podionak egin dituzten gizonak, garaipenak erdietxe dituztenak, itzuli txikiak eraman dituztenak, klasika handietan protagonista direnak, eta horren bestez uste dut partaidetza benetan bikaina dela eta ezin dugula beti txirrendulari kutxun eta harribitxi hoien eskakizunean ibili, eta ezin dugula zepo horretan erori. Txirrendularitza hoietatik haratago ere bada, eta lehiakortasunik baldin badago behintzatu uste dut, gozagarri izango dela. Joan zen igandeko ikuskizunaren harira, aipatu zuen Jonis Zabalak. Biagoko ezpataren kontua. Ziklismo gozea, ematen baitu, ikuskizun, era horretako ikuskizunak. Eta joan zen igandean ikaragarri izan zen, eta torren igandean ez da txikiagoa izango. Torren igandean izango da, Pariderrobe handia, arbideetako bestea. Eta kontrolatuko zinen zeu ere, giro aberotzen hasta dagoela, Aranbergo arbideune luze eta utxia ikusi dugu, hauntzek jarri dutela, perdintu dutela, hango sastrakak eta belarrak eta garbitu dituztela, eta giro lehorra izango dela. Lehor, aste guztia lehorra izan da, orain azken egun hauek eta datozenak ere hala izango direla iragarri dutenez, lokatza ez, hautsa izango da urtean. Antolatzaileek arbide batzuk garbitze aldera eta pixka bat zipristin du edo guzti bat eman diote, baina hori berehala lehortuko menda. Beste zatiren batean lehendik egindako putzuren bat ere omen zegoen, baina larun batean kontutan hartu behar da, han ere zikloturistak izango direla, eta zulotxoetan egon daitezken ur zipristinak antolatzaileek esan dute emakumenara izango da, eta
eta horren bestez, baldintza aldetik behintzat, lehorra eta segureski. Azkarra izango da, igandean izango den, Paris-Roubaix handia. Beste behin ere, beste askoren artean. Wout van Aert eta Mathieu van der Poel, bobidean behintzat protagonista izango dituen lasterketa paregabea. Jarraitzaile gehien dituen lasterketa munduan, egun bateko proben artean, gehien jarraitzen den proba da Paris-Roubaix. Emakumeek bezperan izango dute. Aranbergo basorik ez dute pasako. Ze denen erretik abiatuko da eta bertan dago Aranberg eta arrisku ikaragarri izango litzateke pelote osorik Aranbergen sartzea. Itxura batean antolatzea izan dute gainera ondorengo urteetan ere emakumen Paris-Roubaix ez dela Aranberg pasako. Aranbergen hasiko da bestalde, junior mailako Paris-Roubaix ere, Paris-Roubaix gisa ezagutzen den lasterketa arbidetakoa, eta euskal txirrindulari bat izango da, Josua Belokiren semea. Markel Beloki izango da, igandean parte hartzen. Gaur gogoratu. Asteburuan. Michel de Pris, ari dira korritzen. Mathieu van der Poel da tartean. Jumbo Fismarik eta UAErik ez da bertan. Alegia Pogačar eta Wout van Aert ez dira gaur Michel de Prisen. Alegin da lasterketa, eta bere Altzo. Altzo azpitik barrena egoko dute orain. Altzok dituen 3 igoeretatik 2 ezagutuko dituzte txirrindulariek. Erne hor eta aldatzeko eskatuz, matxura izan da Gonzalo Serrano. Afizinatu zenean, Aiztondo Klasika hemen Bilabonan irabazteko txirrindularia. Lasterketa segureski egin dioni. Ziztu batean baitua pelotoia. Zer barkatu nahi ez duelarik. Beraz, aldeki laguntzeko ere segureski ez da geldituko Gonzalo Serrano. Zerapen handia pilatu du, hor autoak eta baditu, eta autopartean eta sartu ezkero oraindik. Baina berriro ere eziketan badu zerbait, eta ez galera handia da. Alegira ailegatzean izan du matxura Gonzalo Serrano. Gonzalo Serrano hain zuzen, lehen aipatu dugu, Aiztondo Klasiko irabaztako da, Gonzalo Serrano, Madrildarra, Kaja Ruralekin ibili zen afizionatuetan. Espainiako kopan lehia estua izan zuen Sergio Samitierrekin urte horietan. Ziklista izaeraz eta berez izamarra da nonbait, Gonzalo Serrano. Hor izan ditu... Britanian diko itzuli irabazi zuen, Gonzalo Serrano. Rematatzaile polita da. Begira hauek Altzon gora, pelotoiak begiristen dituela eta pelotoian Education First talde lanean Merabik Uruz. 25 kilometro helmugarako oraindik. Altzo eta oraindik beste lau bat koska geratzen dira, hau da, puntuagarria den azkena. Ondorengo aldapatxoetan ja mendiko saikapeneko punturik ez da izango. Elkar agurtu dute. Eta hementxe, 25 kilometro terdira amaitu da gaur iesaldia. Indartsuenak, Kabaina eta Zimmerman. Berriro ez, Jaiko ere lanean. Simon Yates, gogoan izan, favoritoetako bada. Caución en la subida a Altzo, mucho público y paso estrecho. Attention à la montée de Altzo, beaucoup de public et passage étroit. Be careful at the uphill of Altzo, a lot of public and narrow section. Jende asko, bai, lehen pasa diren ikusi dugu zenolako jendetza dagoen Altzon. Jumbokoa desagertu dira orain. Osana omen eskuinaldetik. Ganaz bineko ez da bilaparte. Baina erantzun gizun orain Jaikok eta bataz ere Education Firstek hartu dute. Eskelmoserekin, Trek Segafredo ere, Molema aurrean dela. Favorito asko ondo kokatuta. Pelotoiko lehen postuetan.
Atzo sobrero izan zuen Jaikok, etapa garipenaren jokoan sobrero erlojupeko saio onak egiten ezagutu izan dugu, Italiako Giroan bereziki, baina urtean erlojupekotan ez ezin, mendiko etapetan, liderren aldamenean, inoiz baino presentzia handiagoarekin dabil. Mateo Sobrero, Filippo Ganaren koinatua. Bai, lehen urtean Italiako Giroan erlojuaren kontrako saioa irabazi zuen, eta gero denboraldi amaieran, Erbiasko erlojuaren kontrako saioan, hirugarren izan zen Stefan Kuhn eta Tobias Foss munduko txapeldunaren atzetik, baina nabarmen gora egin du eta talde bati horrek aberastasuna ongi ematen dio. Erlojuaren kontra ibiltzen den txirrindulariak normalean kalitatea ongi izaten du. Atzoko igoraren azken koskari gogorrena. Hortik 300 metrora dute mendiko pankarta. Ondoren izango diren aldapa motz tentek ordea, honek baino min gehiago. Eragingo dutelakoan nago. Gaiztoagoak dira, bortitzagoak, helmuetik gertu daude, esfortzu handiagoa eginda pasa behar direnak. Benor, hiru nabarmendu dira, mendiko sailkapenen aldaketarik izango bihar ere Jon Barrenetxe izango dugu, mendiko mailotarekin. Pasaituzten guztiak hirugarren mailakoak izan dira, puntuagarriak 5, denak hartuta ere 15 puntu hartzitzaken gaur. Mole mala asterketa mugitzen permen. Mole mala asterketa mugitzen, Esteban Chavez gurpilan duela. Trek Segafredok eta Education Firstek bitxirrendulari izan ditzakete salkapen nagusian ondo biltzeko moduan, haietako bakoitzaren aukera jorratzen hasi dira Molemarekin eta Esteban Chavezekin. Txaramara jetxiko dira. Honek beste talde batzuei eragingo dielana. Etxera azkarra, bizi-bizia. Lenigo dute, ezagutu den dute, eta horren bestez, bihurgunei eta neurri hartzeko jakintza badute. Eta ben helmugan gero eta jende gehiago. Azken 3 metroak ikusgarriak, beste behin esan da. Beldurgarriak. Ikaupategia hemen. Gaur zaurra daukagu. Gaurrika ez, gaur, uste du berriako titularra izan dela, zoragarri iritu zait. Ika ez, berorika. Hobeto gaur berorika ika baino, egia zen, errespetu, ikaragarria. Eragiten du gaurko maldatzarronek. 3 metro dira. Maastiak, eskuinezker. Eta helmuga pankarta aurrez aurre. Oso gogorra, oso, 126ko penditza, itzuliaren historian izan den amairarik tentena, gogorrena izango da. Eta horrek aldi berean, beldur pixka bat eragiten du, indarrak tentu handiz neurtu behar dira, azpi-azpitik jotzen duena itu egin daiteke, eta hemen behin esplosibitate horretan lehertu ezkero gero errekuperatzeko betarik ez dago, beraz uste dut, azpi-azpiti segureski inork ez duela joko. Behar bada aurkariak aztertu eta gero norberak erritmo jakin batean helmuga harrapatzeko gaitasuna bere buruari ikusten dionean orduan abietuko dutela benetako garaipenaren lehia. Baina diferentzia txiki batzuk izango dira zalantzari gabe. Lorenz Guirekin, hor dira. Aipatako Trekeko Bauke Molema eta Esteban Chavez, Education Festekoa. Txaber, antzeko helmuga, antzekoena hemen itzulian alejanako izango zen. Bai. Zuastietatik gora. Hori da. Zuzexeago agian, eta ez zain tentea. Hau tenteagoa da. Bai, hau tenteagoa da. Bai. Eta zuzenguneak denek itzuliak izan dituen gogornak hauek izango dira, lejanako eta hau. Lehen urtean mailabikoa ere tente izan zen, han ere... Oso bukaerako aura. Oso maieran. Baina nik uste dut gogorna hau dela eta ikusgarrien ere seguraski bai.
hemen inork ezin du ezkutatu. Hemen bizteratuko da benetako egia, bakoitzaren sasoia. Eta era bat, mantso emugeratuko dira. Bai, sigisaga, eskuina ezker, errepidaren bazterrak aprobetxatuz. Ikusi behar ditugu batzuk, aurrenekoak agian ez, baina erditik atzera tozen, gorria ikusi behar ditugu zela pateratzeko. Gaur bai benetan, igita itxurarekin elmugaratuko direla txirrendulariak. Era bat, onkortuta edo txalkortuta, okertuta eta bihotza eztarritik kanpora dutela. Gaur masaje hemen, elmugan dauden masaje maile jende honek, elmuga zeharkatu bezen pronto, bati baino gehiago hori heldu beharko dio, bizikletatik eroriko ezpada. 2002an Euskal Herriko itzulia, Bilabonan izan zen, Franco Pelitzotik irabazitzen etapa, Sorensen izan zen, bigarren 5 segundora, 8 segundora, 18 segundora, David Etxebarria, eta itzulia irabazitzen Aitor Rosa, egun hartan 7. sailkatu zen 32 segundora. Lizartzan abiatu zen etapa hura. Euripean, euria eta hotza, itzulia, joan zen. Astea joan zen, 2002an, ala, euripean eta hotza. Eguna joan eta eguna etorri altxasuko etapan hotza pentsa, elur guztia. Izan genuen 6 gradu izan ziren altxasuko helmugan. Aitor Rosa eta Bingen Fernandez helmugatu ziren ekarrekin egunetan. 18 segunduko zuloa. Eta estrategia bian Trekek eta Education Firstek bi talde horiek aipatzen ditut, horiek ero atzean badutelako beste gizon sendoago bat. Treken kasuan Eskelmose, Carapaz Education Firsten kasuan. Horregatik hor erabakia garbia izan da, aukera gutxiago dituen txirrendularia aurrera bideratu, atzean lan egitearen zama beste talde batek izan dezan. Ebrenak lasai eraman, ikusi erantzunkizunan nork hartzen duen, aurkariaren taldea behintzat nekatu dadila azken kilometrotarako eta bide horretatik jokatu nahi izan dute Dean Andersenek eta Markel Irizarrek, Trek Segafredon eta Juan Magaratek Education Firsten. Intermarcheko gizona ez da ezaguna, Laurent Suiz, talde aparetan ibili da, Bingoal taldetik pasada, Intermarcheko, ez gaur ere presentzia. Lasterketa buruan, lehen Zimmermanekin izan du, Zimmerman kabainarekin harrapatu dute, eta horren berriz, Luis, ziklista txikia da, harina, igotzailea, ez du garaipenik profesionaletan, Luisek. Eta turren eta ikusi hori dugunarekin alderatuta, beteska dagoela esango nuke oraindik Bauke Mollema. Hori baino sartuagoa egoten da. Arna salutzeko txirrendulari bikaina. Bauke Mollema. Itzulian podiuma zapatutakoa. Itzulia ondo ezagutzen duena, itzulia ez Donostiako klasikoa ezagutzen du. Bauke Mollema, ez du ezagutzen Bauke Mollemak. 2008 ezkeroztik profesionaletan da. 36 urte ditu eta monumentu bat irabaztakoa, Lombardia. Urrean 2 etapa, eta Espainiako bueltan bat ere badu. Eta Espainiako bueltan maillot berde ere bai. Eta Chavez bestea, Chavez, arnasa lutzeko mutila. 3 handietan podiuma zapatutakoa. 3 handietan ez barkatu, turrean ez. Giroan eta bueltan urte berean podiuma zapatutakoa. 2016 izan zen bere urte magikoa. Eta Lombardia irabaztakoa. Lombardia erakustaldi eman da gainera. 2016an jol zuen goia, zabantzarik gabe, Esteban Chavezek. Giroan 3 etapa garaipen, bueltan 2, eta hemen Egan Bernal. Atzean, edo Dani Felipe Martínez barkatu. Egan Bernal lehen ikusi dugu. Eta atzean, eta penatuta izango da, atzo izandako matxuragatik. 3 kilometro eta 300 metrora izan zuen. Torren bestez, elmuan izan zuen atzerapena, dauka salkapen nagusia.
Bueno, 18 segundo, aurreko hirukotearen zart. Chavez, Kataluniako boltan oso agerraldi polita izan zuen, Waltergo helmugan zalea da, Kataluniako boltan. Chavez, ondo ibili zalea da, etapa irabazteari izan zen egun hartan, 6 kilometro terdi pasatxora jo zuen, aurrean, iesaldian gehien irauntzuen kar zijoan, ura harrapatu utzi, eta 500 metro falta zirela. Ebene Pule ganatzeko talde txoan jozuen erasoari esker, edo jozuen erasoak utzi zuen etapari gabe. Waltergo helmugan Esteban Chavez, gero etapa Txikoneren izan zen, Txikone, Roglic eta Ebene Pule hirurak sartu ziren denbora berean. Tolosatik Anoetara bidean. Eta aurki, igoera motz piko-pikoa, kilometro bat baino ez. Sarasola gainera aterako dira, baina igoera oso makurra. Hori zen hain justuera hasiera batean, antolatzaileek diseinatutako ibilbidean jaitsi behar zuten jaitsiera. Eta arriskutsuegi iritzita, gero kendu, eta orain igo egingo dute. Lehen hori igotzeko zuten, horretan ez aldaketarik izan, aurki ezkerretara hartu, eta hortik kilometro batera Alkizan gora abiatzen direnean, eskubira hartuko dute, eta hor berriro ere oso garapen arina jarri eta aldapa tente horri ekingo diote. Erabakigarri izan daiteke atzean beste norbaitek mugimenduren bat egiteko. Gaitasuna duenarentzat lekua proposa da. Hori da horko giltzarria. Ahalmen fisikoa izatea. Zeharkatzen, atzean utzita pelotoia ere, eta Grupamak hartu erantzukizuna. Godi da garaipenerako beste favoritutako bat. Txirrendulari oso txikia, Binego bera menderatu zuen Paris-Nizan. Pogačarren atzetik bera izan zen onena. Bai, ikusten da, ja beste jarrera bat hartzen duela. David Godik, lehen begira bezala hiltzen zen, orain aurrera pasata agintari. Alkizako igoera dau, hor zuzenean egin beharko dute aurrera, eta hor bidea estutu egingo zaie eta batez ere gogortu. Hasieran bereziki, aurreneko 200 metroak beldurgarriak dira. Horrendik ez, han autogorria dagoen pare horretan hasiko da gogortzen, eta aurrena eskuinezker bihurguneak pasa bitartean, orain doazen bezala, zutik ikusiko ditugu segurazki, hain baita handi aldapa. Garri dira irura, zutik. Krasbeik, Binego urpilan dela, garapena egokitu, arindu batez ere, eta begira, pelotoi osoa zutik, aldapa tente horretan sufrimituz, Dani Felipe Martinez ere aurreratu da, Dani Felipe Martinezek ere lehiatu nahi du, Chavez aurrera egiten ari da. Dani Felipe Martinez, favorito lehen urteko garailea, sailkapen nagusian, 37 segundura dago. Atzoko atzerapena tarteko. Joni Zagirre ondo kokatu da. Aurrean da Joni Zagirre bera ere. Egira zeinen alda patentea den. Horixe du zatirik gogorrena, baina hortik gainera bitartean ere ez dago atxedenik. Precaución, kilómetro 148 de carrera, en el descenso en cemento, con curvas muy cerradas izquierda y derecha. Faites attention, c'est la descente, kilomètre 148. Descend étroit à Semen. Be careful at the... Beno, Chavez, iaz garai honetan etzen bateri ibili, iaz. Giroa zeukan, bere egutegian eta azkenean ez zuten girora eraman. Kala behar bezalako gorputzaldirik eta bere ordez Eukarzi sartu zuten Italiako giroko 8koan. Behiratzean, Dani Felipe Martinez eta Binegok ja buru erakutsi dute.
Jon Izagirrek ere bai, erakutsi du burua. Eta atzen bada mugimendu pixka bat. Hemen aurrera egin duen unea. Luis eta Molema ezinen gelditu dira. Txirrindulari txiki-txikia, harina oso, igoera honetarako oso ezaugarria proposa ditu Esteban Chavesek. Eta Katalunian bezala aurrera ekiteko lotxari gabe dabil Ausart. Arte handirik ez badago ere. Etengabe zutik. Pelota gogorra atera beharraz. Pelotoia kontrolpen esango nuke, hankaz joet altxa egin duela. Zabal oraindik eta jende desente karretik buruan. Erne mugimendua, Mikel Landa. Landa, bai. Landa hor bazkar batetik azaldu da. Eta erritmoa bizituz azaldu ere. Atzo azaldu zen, bigarna du. Eta laugarren postuan Jon Izagirre, Dani Felipe Martínez hirugarren, Godide hor da, Rigoberto Uran ere azeraxago ikusten dugu, Bine Gorezta parte, Carapaz ere bai, izen handiak, favorito nagusiak. Remi Rotxasekin, Jon Izagirre, Mikel Landaren gurpilan Remi Rotxas, Dani Felipe Martínez pikin bat atzerago. Eta Bineko, eta Carapaz. Hartu da noia, Mikel Landak. Amaitu da igoera. Bat gutxiago. Orain sasio ordeka pixka bat eta jaitsieran. Lehen jaitsi duten jaitsiera, beraz ezaguna. Bihurgune itxi badauka. Ura lehen gozo hartu dutela ikusi dugu. Eta pelotoia honen artean hautsi gabe. Hori bai, Esteban Chavez aurreti dela. Eta Euskaldunak gaur ere protagonista. Favorito nagusi ere aurre egiteko intentzioarekin. Richard Carapaz. Richard Carapazek orain motolde egin nahiko du. Horregatik jarri da buruan. Argi eta garbi ikustzaio intentzioa. Burua hartu du, baina pedalei eragiteari bere alautzi dio. Bere taldekidea baitu aurretik. Esteban Chavez. Goi mailako txirrendularitza eskaintzeko leku eta ibilbidea proposean. Eta txirrendulariak fin jokatzen ari direnez. Gehiagotan, etorri beharren da, itzule honen, iztondo baiarara. Horra jaiagatu nahi zuen, Xabier. Azterketaz gozatzen, ari garela, esan nahi nuen. Horrelako eguraldiarekin gainera. Pelotoia gelditu egin da. Carapazen intentzio garbi izan da eta lortu du bere helburua. Eta gero, Asteazu aldera jaitsi eta 3 kilometro barru, beste aldapatxo antzeko bat, ez hain gogorra. Zizurkilgo hilerrira igoko dira. Ez da hori ere puntua garria, baina hankazaina berotzeko nahikoa. Ura jaitsi eta gero adunako kaskoa, arkeren min egingo du. Eta gero... Gero ilabonatik gora. Helmuga. Hormatzarra. Pelotoi asko sakabonatu da, Batzuk atzetik aurrera egiten ari dira, baina hor 35 bat, 40 bat gizon izango dira asko jota. Horixe da bihurgunerik aiztuen aitxiena, negarbi ikusten dena, kontuz hartu dute, batera arriskurik gabe. Paso artean. Jon Izagirre eta Cofidis, behiarako daude, eta poza ematen du. Cofidis gainera esan ezagun, atzo Kokarrekin irabaztea da, atzo bandeko turrean, behidera loarren aurreko etapa irabaztea da. Cofidis Kokarrekin, lasterketa horretan, bandeko tur horretan, Euskadi ari da parte hartzen, Izasa, Azparrendarrak, Unai Cuadrado, Lobato eta Soto diran. Hemen lasterketa buruan, Esteban Chavez, kolombiarra, txapelduna. Ja, zitrukeiara bidean. Giro bat irabaztear izan zen, eskura izan zuen. Mendiko azken etapan, kenduzion Maila Rosa, Vincenzo Nibali izeneko batek.
Eta hemen gero eta jende gehiago ikaupateiko ilmuga honetan. Eta gure drona ere prest daukagu, igoera nolakoa den ikus dezazuen. Hortxe. Maastian gora. Hemen izango dira gaur etapako azken metroak. Horrela, bueno. Horrela, hainbestean, Xabier, hor. Oinez etorri ezkero edo bizikletan etorri ezkero. Alapak beste neurri badoka. Orain uste dut hobeto antzematen dela horko gogortasuna. Oso tentea da. 26ko atera kontuak. Txirrindulariak ez daude ohituta azken urtetako joera tankerako aldapak sartzea izan den arren, hainbestekoak inoiz gutxitan igotzen dituzte euren zorionerako. Begira, ze aldapatzar dagoen. Ia nahi gabean ere atzera kargarekin, aurreko gurpila altxatzeko moduko aldapa da. Tentea benetan. Erraiak bota beharrekoa. Ateratze utxagarekin. Luze egingo zaie, bere laburrean. 3 metro baino ez ditu. Eta aurki ezkerretara hartuko du eta beste aldapatxo bat. Beste 8 kilometroko kaskoa, Esteban Txabesek. Eta lehen 24 segunduko zulo ireki du, batez ere Richard Carapaz atzean pelotoia zertxo bait mantxotzen jarri denean, baina orain erreleboka ari dira eta berriro ere tarte hori laburtu egin da. Ezkerretara hartu eta hor beste aldapa bat hasiko da. Garapena gora, esportzua onditu egin beharko du. Edo moldatu behintzat, orain ere danak eman da, etorri da, ordekan. Baina orain bere berezko eta gustoko leku topatuko du Esteban Txabesek. Pelotoi ere sartu da, biribilgune horretan ezkerretara hartu eta oraintxe hor gora 13 segunduko tartea jaten ari zaio pelotoia Esteban Txabesi eta Jumbo Visma taldeko txirrendulariak buruan. Esteban Txabes Zulian lasterketa buruan orain 2 urte, Hondarribiko etapan ibilitzen erraitzen. Etapa azkar, etapa bizi ari dira egiten. Alere talde handia sartu da azken kilometro hauetan. San Omen, Attila Walter. Mauro Schmidt, Enric Mas, Richard Carapaz, Binego, Godi, Jon Izagirre. Eta Magnalti. Fernando Magnalti. Gero helmugan ondo bidean behintzat euren maila erakusten baldin badute, protagonistak izango diren gizonak. Eta bere aldapa. Ez alda zoragarria ibilbidea. Eta galdetu baino gehiago uste dut, iritzi eman da berretxe egingo du da. Ibilbide paregabea goi mailako txirrendularitza ikusteko. Aldapa motz piku hauetan eskalatzaileek ez ezik, beste ezaugarri batzu dituzten gizonek ere aukeratxoa badute, eta horrek aberasten du ikuskizuna. Ez ondo bailaran, bete-betean gaur Itzulia. Hor Tolosalean kilometro batzuk egin dituzte, baina kilometroik erabaki garrinak, orain hemen izango dituzte. Mailotoria, atzo Leitzan etapa irabazi zuen, Ide Schelling, zinean gaur. Michael Storer aurrean duela. Storer eskalatzailea da, baina oraintxe bertan ez dago sasorik onenean. Ez, Storer asko ibili zen. Espainiako bueltan. Bai, bi etapa irabazi eta bai. Ernest Schmidt uste du mugitzen ari dela. Soudal Quick Step taldeko txirrendularia. Bueno, lasterketa buruan Txabes da, bai gerturatzen ari zaio. Ja, une batetik bestera harrapatuko dute Esteban Txabes izan den mugimendu horrek. Zizurkilko hierrire bidean, James Knox da, James Knox. Igotzailea.
Eta hemen ere talde jokoa, Schmidt baita favorito nagusietako bat, talde horretako gizonik indartsuena. Atzean Juanpe López, iruditu zaitu urrutira, Trese Gafredokoa. De Molema, Trese Gafredo taldeak, gero egin kontu Eskelmose duela. Favorito nagusien artean kokatzeko moduko gizona. Amaitu da igoera. Zizurkilko hilerriti behera. Eta oraindik helmuga baino lehenago beste koska bat gelditzen da. Ura gozoagoa da, baina ark ere min eragingo du. Etengabeari baitira gora eta bera. Hankazaina gustuz, iarrak minduz, txirrindulari hauek esportzuaren esportzuaz eta adunako koskak ere min emango du. Arnaz hartzeko betarik ez dago. Beno, hone pasadu, aldapatxoa bakarrik, jada badara matzak kilometro batzuk, 15 kilometrora geratu da bakarrik. Molema eta Uiz izan ditu aldamenean, baina 15 kilometrora bakarrik geratu da, eta ja, azken 8 kilometroetan sartu da Esteban Chavez. Zizurkil da hori. Zizurkil eta hurrena aduna. Zizurkilko herrik askoa. Zizurkilek izan zuen, bere garaian, profesionaletako lasterketa. 80. hamarkadan, hain justu ere. Eta, orduan, Pasus auzoan amaitzen zen lasterketa. Jokin Mujikak irabatzen beste 87an. Horretik, Beni Pampraban, Iñaki Gaston, Enrique Aja izan ziren protagonistak, esan bezala 80ko hamarkadan Zizurkilen jokatzen zen profesionaletako. Horberen garaikoak izango dira, kontu hiek, ala, Xabier? Orbea, Kelme, Teka. Baina, bueno, Patxi Alkorta eta hauek hor. Haiek antolatuta. Patxi Alkorta, Peli Egaina eta Txomin Peruren eta abar. Usabia Gatarrak, Miguel Irazu. Usabia Gatarrak ez tartekoak, Baina Usabia Gatarrak ziren, beraz. Rotxari gabe, esanarko dugu. Epilko Usabia Gatarrak, arrozeroak. Zer hori esango dizu dalakoan be. Neri begira jarri altzara. Aiztondo Baiara, lehen esan dizugu, Aiztondo Baiara hau ziklistek ondo ezagutzen dutela. Aduna, Zizurkil, Astea, Sula, Raul, Amasa, Bilabona. Eta gaur ingurua egia esan. Zoragarria dago. Hau Zizurkilko peko auzoa, eta adunarako bidean, Esteban Chavez lasterketa buruan. Juanpe López eta James Knox bat egitear 3 lagun beraz. Juanpe López ere hasi da. Burua agertzen. Lepausta jautsita izan da eta osatzen. Lidera atzeratuta, Ide Schelling. Baina lider aldaketa Xabier gaur. Gaur egun nola esaten dute gaztek, bai ala bai. Gaur tokatzen zen. Bai. Aldaketa tokatzen zen. Zenbait mendatetan txukun ibiltzen den gizona da, baina gaurkoa gogorregi da beraren zan. Jumbo agintean. Eta dena seguraski azken aldapa honetan erabakiko da. Orain arte aldapa gogorrak izanagatik, favoritoak ez dira bat ere sakabanatu. Nagusiak ez behintzat. Orain adunako aldapatxa daukate. Eta Jumbok badu hor baliabide nahiko, pelotoia komeni zaion bezala. Hemen esprina dago adunan, esprin bonifikatua. Aurretik 3 izateak, akaso atzekoengan lasaitasun pixka bat eragin lezake. 3 eta segundo bat hartuko baitituzte aurreneko 3 postuetan pasatzen direnek. Eta 3 lagun dira aurretik. Chavez, Juanpe López eta James Knox. Berritu dezagun sailkapen nagusia. Schelling liderra, larri dabil, atzean. Urpileari eutxi ezin da, Schelling. 4 segundora Sobrero. Godi. Sailkapen nagusiko favoritoetako bada, David Godi. 6 segundora dago, gero Mikel Landa dago. 7, beraz, segundo baten aldea dago Godiren eta Landaren artean. Bineko hurrena, 8 segundora
Godiren handi bira alegia. Aranburu Alex, 10 segundora dago Alex. Baiori Eskaloni, Eskilmose, Richard Carapaz, Jon Izagirre 11garren, 10 segundora hau edenak. López erasoan, Fermin. James Knox bere gurpilean eta Chavez lehen egindako lanaren zama ordaintzen, atzera geldituta. 5 metrotik gorako atzerapenarekin eta atzean mugimendua. Liderra pelotoiaren gana gerturatu da. Baina berriz ere aldapa eta kitio. Eta gero hemen batez ere azkeneko honetan zu herri sufritu beharko du. Zer eginik ez dauka. Zu herri sufritu beharko du. Ordunako gainean. Jorge Arkas bera ere larri da bile guztia atzean. Pelotean sartu, geratu. Nos eta Juanpe López. Eta Chavez berriro sartu egingo zaie. Ez baitu aparteko atzerapenik izan. Atila Balter pelotoian buruan. Eta taldekidearen aukera babestu nahirik Richard Carapaz kontrolanetan. Beti ondo kokatuta. Beste talde batzuek eman nahi dituzten erreleboak galarezi nahiaz. Tartean sartu eta txandan matea etor dadila etor beharko lukeena baino beranduago. Ingurua proposa, horrela etapa bat egiteko, baina eguraldi euritxoarekin litzateke gozoa izango, horrelako giroarekin bai, horrelako giroarekin ez dago baitzakiarik orain, hau errepide guztian gogorragoa, arriskutsuagoa bai. eta abilezia teknikoa ere jokoan sartzen da. Ere behar da. Txirrendularitzak denetik du eta txirrendularitza haundi gogortasun horrek eta zailtasun hoiek egin dutela esango nuke. Ez beti gustagarri izan dela. Mazazpi segunduko tartea. Eta 3 kilometro etapa bukatzeko. Eta kilometroa pasatxo aldapa gora. Bilabonatik gora, izango dute azken igoera. Bilabona ia osorik zeharkatu beharko dute, Eliza Parreraino ailegatu, Amasa aldera hartu, eta berriro Otxabi aldera ezkerretara jo, eta han hasiko da, aurrena sigisaga izango den aldapa tente xamarra, baina gero topatuko duten Ormazarrarekin alderatuta, ia gutxaren urrengoa. Eta ordu biago gutxitan, baliatu da Errenteriakik. 154 kilometro. Azkeneko kilometroak. Movistarrek Maxengan duen konfiantza erakutsi nahi du errelebonekin. Ez dago agintea ezarriko duen talde bakar bat. Ikusi ditugu Jumbokoak, ikusi ditugu Education Firstekoak. Erasoan zein kontrolanean. Ikusi ditugu erasoan Trek Segafredokoak. Godiren taldekideak ere bai Grupamakoak. Eta orain Movistarkoak, eta hemen akordiorik ez. Hemen indarrak gordetzea ezinbestekoa dela jakin badakite. Bereziki Esteban Chavezek lehen inguruan dituen bi aurkari horiek baino gehiago jo baitu. Eta dunan ikusi du ezingo diela jarraitu azken aldapa honetan. Nos, hauek biak elkarri begira. Nos, bien bitartean aurrera, hirurak ere txikiak, hirurak ere harinak, hirurak ere igotzaileak dira. Bilabona zeharkatzen.
Nosek ez du tarte erabakigarririk lortzen. Hortxe, ezkarrera. Beno, lasterketa buruak hartu du. Lasterketa buruan Sudal-Quick Stepeko James Knox. Eta hemen digora dana aldapagora. Orain goxo antzeko horrena, baina den aldapagora. Hor ezkerretara hartzen dutenean, sigisaga, hor desente tentetuko zaie. Hortxe dago bide gurutzea. Hor katea platera txikira eta Herrera. pinoietan gora bota beharko dute. Hor hasiko da benetako sufrimentua. Hemen, batu zen 2002an itzuliko etapa pelitzotik irabazi zuena. Aldapatxo honetan, baina gaur gogorago egin behar dute. Arratzaingo futbol zelaia den pare-parean. Gaur zailtasunik handien handi gora hasiko da. James Knox. Britaniarra. Beira, Atila Balterrek harrapatu ditu, Juanpe López eta Esteban Chávez. Eta berehala jango du James Knox ere. Azer ritmoa jarri duen Jumbo Visma taldeak. Lasterketa apurtu egin dute, bigarren postuan da. Jonas Binego iazko turreko garailea urtengo garaipena lortzeko favorito nagusietako bat. Juanpe Lópezek aurrera egin nahi du, Fermin. Eutxigin nahi dio buruari Juanpe Lópezek, baina zail dauka. Oso zail dauka ia dena gainean direla. Azerrele bamaten ari den Atila Balter, Hungariarra, Xavier, esan genuen bere garaian Laportek oskondia gintzuela gora talde zaldatuta, gauza bera, esan genuke Atila Balterrengatik ere. Zalantzarik gabe, gora egin duen gizona da, bere buruarengan konfiantza hartu du, lasterketa garrantzitsu eta makulu garrantzitsu izan da, Estradienken ere protagonista izan zen, etzen oso ondo ulertuan Ies Benotekin eta gorabera batzuk izan zituzten, baina begira nolako lan egiten ari den, une batetik bestera hasiko da, zatirik erabakigarriena. Aste sartuko baitira azken 3 metro horietan. Hor ezkerrera bihurgune bat eta hor hasiko da Ormatzarra. Bigarren postuan, Jonas Binego. Hortxe da. Carapaz hirugarren. Juanpe López buruan. Aurki eskubira eta hor Ormatzarra. Hor amaituko dira berriketak. Ez tarria gori. Ia. Hor zuloa eginda, zuloa eginda. Binego, Carapaz, Enrik Mas. Buchmann, Ara, hanka lurrera, ara. Carapazek ere hanka bota egin behar izan du eta lehen biziko postuan Binego, beratzetik Mas. Binego buruan. Schmidt dator ondoren, Mikel Landa eskuinaletik. Joni Zagirre pikin bat atzerago. Binego buruan, Mas gainean duela. Lehen biziko postuan aldea hunditzen ari da Binego. Binego aldea hunditzen ari da. Binego lortuko du garaipena, begira nola okertuta. Tarteari da egiten eta erabaki garriak izan litezke hartuko dituen segunduak. Hirugarren postua Mikel Landa. Laugarren Jon Izagirre. Hemen da Jonas Bineko. Hemen da Tur garailea. Hemen da Danimarkarra. Eta bizi-bizi Enrik Mas tartea izten ari zaio. Luzeari zaio egiten Binegori, ondo Mas, ondo Landa. Eta Mikel Landa oso ondo bigarren posturako. Mikel Landa bigarren posturako. Binego eusten dionala, gaiden Mikel Landa aurreratzeko ez. Binego seguro da. Etapa garaipena Binegorentzat, garaipena eta maiota bigarren Landa. 2 segundu, 3 Enrique Masentzat. Hemen da Jon Izagirre. Laugarren posturako Jon. Godi. Eskilmose. Hale Paintre. Smith, Simon Yates. Beno, Binegok etapa eta maiota alere ondo konpondu dute, ze bazirudien metroak errez hartzen ari zela Binego, baina Masek ala Landak. Bikain esango nuke Mikel Landa. Esfortzueri neurria oso ondo hartuta, atzetik aurrerako egin du. Eskarmentu ikeragarri erakutsi du Mikel Landak eta pedal kolpe zorroza eta maila bikaina ere bai. Zoragarria izan da egin duen igoera. Ez da hasiera batean itxutu Binegorekin, Enrik Mas berare tarte luze batean aurretik izan du, baina ura gainditzeko gaitasun erakutsi du Bahrein taldeko murgiarrak. Benetan bikain, podiunerako, garaipenaren lehiarako, edozein estutzeko moduko mailarekin dagoela erakutsiz. Moraldiko 6. garaipena du, bestalde. Sekulako espektakulua, sekulako ikusten. Kamino, 3 etapa eta nagusia. Gaurko 2. etapa. Lan egin dute eta saria jaso. Hor Gorka Izagirre hor dator, lider atzetik duela, Ide Schelling. Pensteiner.
Bai, aldapa atera ezin da. Hemen aldapa atera ezin da. Tur garailea itzulian. Eta bere estuan, jendetza pilatu da, amaiera irudi zoragarria, begira nola ari den igotzen, Ide Schelling. Errepide estuak duen zabalera guztia baliatuz eskuin ezker eginaz. 126ko penditza dago hemen. Hor da Gorka Izagirre helmugan. Baina metroak nekez botatzen dira hemen. Helmuga ikusiagatik. Ez da nahi ordurako ailegatzen. Entxa 25 metro hauek egiteko ere nola datozen. Horen bai, Ide Schelling eta Gorka Izagirre. Azeko meriak hemen arnasari buelta ematen. Txirrendulari guztiek. Landa, Enric Mas eta Jon Izagirre. Laurak elkarren gainean. Mikel Landa sailkapenean bigarren izango da. Begira hor kaltetuena Richard Carapaz izan da. Richard Carapazek hanka lurrera bota berri izan du. Eta gero kosta egin zaio abiatzea, igitare antzeko arazo egin izan da. Begira non gelditu den Ekuadorko txapelduna. Atzetik aurrerako bide egin du bai. Atzetik aurrerako bide egin behar izan du. Igoera neurtzen hasi ezkero. Uste dut binego bezain kasik azkar egin dutela Mikel Landak eta Jon Izagirrek. Eskuinetik begira non datorren. Eta gero aurreko postuetaraino egin ahal izan du Kofidi taldeko txirrendulariak. Gorzulo polita zeukan, bigarren postuan Enric Masten. Eta indarrak ondo neurtuz atzetik aurrerako bide egin da. Gaur heldulekuari azpitik ez, galgetatik helduta Mikel Landa. Baina bi euskal txirrendularik onenak, biek ala biek, bina etapa garaipen dituzte itzulian. Biek ala biek badakite zer den podiuna, Jon Izagirre garaipenare bai. Eta aurten ere lehia horretarako prest daudera erakutsi dute. Hemen txelmugan, amorrazioz helmugaratu da gainera, seguraski, distantzia falta izan zaiola pentsatuta Mikel Landa. Eta Alex Aramburu, ondo. Alex Aramburu, 13 segundora. Hortxe dut eta pasaikapena bineko, Landa bira, Mas bira, 8 Jon Izagirre eta David Godi, Eskimose 10 segundora, Felix Gol, 12 Andrea Baioli, Simon Yates, Alex Aramburu, Rami Rochas, Magnati Sobrero, Kras, Igita, eta abar. Eta sailkapen hausian, binego lider, eta Mikel Landa bigarren izango da. Hemen duzu, etapa garailea. Arrabola eginez, hor pilatu duen batez ere azido laktikoa lehen bailen askatu nahirik, gorputzari buelta emateko errekuperazio prozesua jada hasi da. Hemen, egia esan gaur azido laktikoa, nolabait esfortzuaren ondorio sortzen den ondaki moduko bat, zalpen oso simple emate aldera, hori askatu nahirik, hanketan min ematen duen, sensazio deseroso eragiten duen, sustantzia hori askatu nahirik, gorputzari buelta emateko arrabola goxo-goxo egin, lehen bailen errekuperatzeko. Segurazki etxeko zoriona jasutzen ariko da, irripartxu, telefonoaren beste aldean dagoenaren losintxak, animoak edo hitz goxoak entzun da. Hauxe du lehendabiziko garaipena itzulian, Jonas Binegok, orain dela 2 urte, Roglicen taldekidearen atzetik bigarren postuen sailkatu zen, Tour garaileak lortu duen itzuliko lehendabiziko garaipena. Simon Yatesen atzetik Alex Aramburu elastiko berdearekin. Bea Jondeiola, 3 etapa eta 3 aurreneko 10 sailkatu da Alex Aramburu. Lehendabiziko postuetan behintzat. Gaur 8. atzo eta eren egun 4. Beraz, erregulartasunaren mailota, Hortan izango du. Daniel Felipe Martínez eta Buchmann ikusten ari gara Fermin, hoiek Daniel Felipe Martínez behintzat ja ez du aukerarik, lehen 37 segunduko atzerapena zuen, 30 izan zuen, helmugan. Eta ondo sartu da, azken iguera hortan sartu ondo egin da, kokapenez, gero ez du iraun. Gaitasunik izan.
gaitasunen handieneko txirrendularia gauek izan dira, berriro ere esfortzu betean hortxe ari gara ikusten, atzera begira badazpada erreferentzia bila. Jonas Binego, lehen urtean turrean, muga batean baino gehiagotan ikusi genuen modu horretan Pogačarrekin. Eta han ere garaia atera zen eta itzuli honetan ere bide hori hasi du sailkapen nagusia erabakitzeko izan den etaparik gogorrenean. Hor Javi Otero gogoan itzulian hainbat urtetan izandako laguntzaile fin zintzoa zendu zen, baina itzuliak ez du ahaztu eta bere lagunek oroitzapen hori eta oroimen hori eskaini nahi izan diote gugan dagoela erakutsi nahirik. Hauxe da, itzuliko liderra eta garaia, gaurko etapako garaia. Jonas Binego, Danimarkarra. Ordinera igotzeko. Artea den bitartean. Gorputzari buelta emateko ariketetan. Taldekidea aldamenean duela. Aurki deituko dute podinera. Eta orduan jasoko du. Hemen antolakuntzak prestatu dion garaikur txit berezi polita. Elkarlanean egindako artelana. Hortxe gaurko saikapena. Jonas Binego 2 segundu baino ez ditu atera. Pentsa, amaiera bai zinez gogorra baina tarteak oso txikiak. Gaur fisikoki ikusi diren tarteak baino handiagoak eskainiko ditu. Gainsarien legeak eta lidertzan Jonas Binego, Mikel Landa 5 segundura duela bigarren, 3. David Godi 16, Mateo Sobrero 18, 4. Jon Izagirre 20, Enric Mas 6, 21, Matias Eskelmose 22, Alex Aramburu 24 segundura 8. Atzerapen berarekin urren ez urren, 9. eta 10. Andrea Baggioli eta Remi Rochaz. Tarteak txikiak, oraindik ez dago ezer erabakita. Hori bai, Jonas Binegok erakutsi du. Indartxu dagoela. Oso indartxu ere. Bakan bat, zalantzaren bat bazuen, uste dut gaur argi utzi duela itzule irabaztera torri dela Jonas Binegok. Demoraldia zera zoragarra izan zuen, Ograin Kaminon nahieran ibili zen Danimarkarra turri irabazlea. Uste kabean Paris izan, Pogačarrekin. Korriak ikusi behar izan zituen. Pogačarrekin ez ezik, Godirekin ere bai, bata zein bestea, azkenerako aurretik izan baitzituen. Etapa bat irabazi zuen, baina sailkapen nagusian 3. geratu zen. Etapa maila ikusgarri izan dugu. Juanpe López buruan zela, sartu da lasterketa, azken 300 metroetan. Eta hor, Binego. Hor eskubiti zijoan Borako Bugman, hor isiaren kontra joan da. Beragatik beste batzuk hanka lurrera bota berrezan dute, tartean Karapazek. Binego tarte polita egin du, azkar egin ere, bazirudien tartea gizendu egingo zuela, baina ez. Jan egin diote Landak eta Masek. Horrorandik ez zira, ageri, atzekoak, baina azkenerako gerturatu egintzaizkio Binegori, horrek esan ditu, luzea egintzaiola. Azken zati hau Danimarkarrari, hori bai, pedal golpeonarekin. Bai, nik uste dute taldeak ere konfiantza erakutsi dio eta taldeak egindako lanari oso ondo erantzun dio Binegok. Erreferentzia topatu behar izan du, berak fizikoki seguraski goera bere begiez ikusita ez zuen ezagutuko eta horregatik beti goten da arrisku hori, goizegi jotzarena edo gorputzak zertxoet utxe egitearena, baina utxe egin ahal izan dio eta garaipen sendoa lortu duela uste du. Diferentzia txikia izan da, beraz jokoa oraindik hor zabalik dago eta berriro diot, zoragarri iruditu zait bi euskal txirrendulariek egin duten igoera. Mikel Landak eta Jon Izagirrek atzetik aurrerakoa, hoiek uste dute ezagutza gehiago ezagutu dutela, beraien indarrei neurria oso ondo hartu diete. Eta Aramburu egin duen igoera ere, uste dut, azpimarratu behar dugula, ikaragarri du Alexek berak. Aurrera, Alfonso. Horrekin dago Jonas Binego. Congrats, Jonas. It's a great victory for you. Oh yeah, I'm very happy to take the win today, to pay off the good work that my teammates have done. Especially today, but also the last 2 days. It's nice to take the win here. It's a big race and one of my favorite races.
How was the last climb? Oh, it was very tough. Not only the last one, but like every climb almost was hard today. It was in general a hard day, and I think I have to thank my teammates a lot for today. They worked their ass off, and I'm really happy to take the win. You are a new leader. Mikel Landa is 5 seconds behind you. Do you keep the yellow jersey until the last day? I mean, I of course, I'll take it day by day for now, but hopefully I can, I can stay in the jersey, and I'll fight everything I can every day. Even if I lose the jersey, then I'll keep fighting. Thank you very much, and congrats. Thank you. Horrexek izan dira Jonas Binekoren hitzak, taldekideen lana azpimarratu du, berarentzat asko maite duen lasterketara dela, hau, itzulia, asko gustatzen zaiola itzuli hau, lasterketa hau, eta benetan igoera gogorra izan dela itoa, eta esan da, orain mailatoriarekin egunez egun joango dela, defenditzen 5 segundora daukala Mikel Landa, eta alduen egingo duela, baina dena emango duela azken egunen arte, mailot hori horrekin, soinean eramateko, mailot hori. Hirugarren etapa bukatuta, podiumerako lehia ari da itxura hartzen. Bineko lider, eta hor, elkarren gainean. Landa, Godi, Jon Izagirre, Enrik Mas, Eskil Moses Obrero, Alex Aramburu, aurreneko 10etan oraindik. Zerbait ikusi dugu, Xabiaga, hemendik aurrera zer izango den, uste dut, antzemateko errezago izango dugula. Batzuk, jokoz kanpo utzi ditu gaurko etaponek. Daniel Felipe Martínez, Carapaz, hoiek aurrerantzean uste dut asko jota ere etapa garaipenerako aipatu beharko ditugula. Hemen izan duten atzerapenarekin, uste dut salkapen nagusi bati ezin zaiola astebeteko itzuli batean eta aurreti dituzten aurkarien maila zein den kontutan hartuta ezin zaio bueltarik eman, eta uste dut oraintxe bertan lehendabiziko postuetan dauden gizon horien arteko lehia izango dela. Lehia parekatua, etaparik gogornetarikoa izan da gaurkoa azkenekoarekin batera, eta ikusi da elkarren artean ere ez dagoela desberdintasun handirik. Taldeak zer moduz moldatzen diren, euren artean indarrak antzera daude. Gaur tartetxoak egiteko etapa zen, ez da tarterik izan. Bai, Alfonso, bai. Bai, beste protagonista bat daukagu, atzo bezala hemen daukagu, Alex Aramburu. Alex, benetan gaur ere etapa igoera oso ona egin duzu, etapa eta igoera oso ona. Lehenik eta behin, nolako izan da igoera itoa? Nolako izan da? Bueno, karrera erditik aurrera oso azkarri biliga, igoera eta jetxiera bakoitza posizioa burrukatzen ibiliga, eta egizan da oso karrera gogorra izan da. Eta bukaerakoa berdine, azpiazpitikan oso azkarra sigea, bingegar eta hauek hasi dira beste ritmo bat jartzen, eta aldan bezala emetaino. Masentzat lan egin duzue, ondo erantzun du Masek gaur, Bai, badakigu ondo daula, zelkapen nagusi behi dauz, así que helburu hori da, bera lagundu, eta aukera baldin badare, aprotxatzen saia hau. Tarteak txikiak dira, nola egin alzaio Binegori? Bueno, zaila dago ez, ikusiko egunez fungo geha, eta saiatuko geha egunen baten pixa minilen. Mikel, Dabiar Santurtziko etapa, ondo ezagutzen duzu zuk hori? Bai, horretzaren politia dazke, baina beste egun bat izango Dabiar, eta seguro baita oso gorra izango dela, baina aurren netzen saioko geha. Eskerrik asko eta gozatu. Alex Aramburu, hor dago, 25 segundora, sailkapen nagusian aurreneko 10etan erregulartasunaren lidertzan Alex Aramburu, 4. izan da aurreko 2 etapetan, gaur berriz 8. amaitu du eta taldekidea, talde buruan Enrik Mas ondo, Mikel Landarekin batera. Azken kilometroa ikusiko dugu berriz ere, azken kilometroa ikusgarria izan da etapa guztia bezala. Hortxe dugu. Etapa amaiera mugimendua izan da. Etapa amaierari aurre hartu nahi izan diote batzuk. Etzen erabakitxarra, ikusita hemen gero zertzuten zain. Hemen azkenerak utzi ezkero eta hala gertatu da. Naiz eta ez zuten azkenerak utzi hemen. Azkenean, betikoak nabarmendu dira Xabier, pelotoiko indartsuenak, honek ez du barkatzen.
Horregatik da pozgarria, Jane Naus, Esteban Chavez, Juanpe López, mugitu diren txirrindulari horien ahalegin eskertu egin behar da. Gainera, talde horietariko batzuten gero atzean ere ondo ibiltziteken beste txirrindulari bat, eta norberak bere baliabideak modu horretan jokatzea uste dut beti aberasgarria dela, eta beti ekarpen ona eta proposamen ona egiten du. Uste dute mugimendu onak izan direla, gero egia da morrontza lanerako ere maila handiko txirrindulariak izaten direla, eta horretan benetan azpimarratu behar da oroar Jumbo Visma taldeak egin duena, eta bereziki ingurumari honetan Atila Balter da hor pelotoiti tiraka datorren gizona, eta horrek harrapatu du hemen ahalegin betean ikusten dugun Juanpe López, bere gurpilian oso ondo kokatuta hortzetorren Jonas Binego, eta Jumbok egin duen lan zoragarri horri errematea Binego jarri dio, baina ahaleginak izan dira uste dut azken kilometroek parajeak izan duen edertasunaren lekukotza eman dutela. Igotzaileentzat etapa zen eta igotzaileak hemen izan dira, buru-buruan igotzaileak, batzuk sailkapen nagusikoak, besteak sailkapen nagusien aukerari gabe diren batzuk, hortxe etapa garaipenaren jokoan sartuta, azken uneraino gainera, hortxe sartu horreko tartea, Iorgunea eskubira, eta 300 metroko malkartzarra, eta hor, borakoa ritmoa bizitzen hasi da bukuma, baina uste dut igita izan dela, hor ikusiko dugu, Juanpe Lópezekin bat egin duten unean, hor da, irudietan ezkerraldetik, bizi-bizi, bai, igita da hori igita da. Esia jo, eta oreka galtzear, beste batzuei galdu arazi di oreka Sergio Igitak, eta Binegok, hartu du burua, eta tarte egin du, azkar egin ere, ondo hor Max, oso ondo Enric Max, eta zer esanik ez landa, eta Jon Izagirrek atzetik aurrerako egin behar izan du. Begira non datorren eskuinaldetik Jon Izagirrek. Alex Bera ere oso ondo kokatuta. Euskal txirrendulariek uste dute igoera ezagutzearen abantaila izan dutela segurazki. Aldez aurretik etorrita izango ziren, Binegok, Enric Maxek eta hoiek taldekidek emandako referentziak eta azterketa izango zuten, baina begiz eta aurrez aurre ikusteak beti beste abantaila bat ekartzen du, eta uste dut behintzat hori baliatuta oso postuna lortu dituztela Mikel Landak, Jon Izagirrek eta Alex Aranburuk. Eta Mikel Landa esango nuke gainera, barrua behar bezala ustu gabe helmugaratu dela, halako keinu bat egin baitu helmugaratu denan esan zela, beste metro batzuk gehiago izan banitu behar bada, harrapatuko nukeen Iazko Turreko garailea. Iazko Turreko garaileak irabazi du, itzulian bere aurreneko etapa du Iazko Turreko irabazleak. Aurrekoetan hemen Roglicen mesedetan ibilitakoa da, Jonas Bineko, Roglic, ez du maizu txarra orain aholkoak behar baldin baditu, Xavier, mailotoriari eusteko lan horretan hemen egin beharrak zenolakoak behar duten, uste dut Roglic galdetzea duela honena, arkazalpenak emango dizkio, ez txarra gainera. Elkarren artean informazio oso zuzena eta gertuko izango dute, eta aholkuren bat behar izan ezkero bahark emango dio dudarik ez da. Berare uste dut eskarmentuz jantzia dagoela, Turra irabazi duen txirrindulari batek pentsa aurrelako lasterketa batean 3 asteko zailtasunetan zenbat kalapita eta zenbat burua uste izango dituen, haiek gaindituta dituen gizon batek teorian mintzat ez luke arazorik behar astebeteko itzuli batean irabazteko, batez ere bi ezaugarri oso lagun izango dituela kontutan hartuta. Taldea eta bere gaitasun propio eta ezaugarri fisikoa. Beno, eta etapa bukatuta, sailkapen nagusian, oso tarte txikiarekin. Minutuaren barruan ziklista asko geratu zaizkigu. Pentsatzen horako emozioa izango den ondorengo egunetan, hortxe duzue, sailkapena. Bai, etapa sailkapenean, ala sailkapen nagusian, Jonas Bineko eta tartea txikiak, segundoak. Elkarren gainean daude. Egia da, atzekoek urruti xamarra ikusiko dute, eta Alex Aranbururen hitzak hildo horretatik izan dira, Binegok duen entitatea eta estatusa ikeragarria delako, baina aldi berean Binegok atzetik mehatxu ikusiko du, atzekoak aurkariak gertu ikusiko ditu. 2, 4, 5, 10, 15 segundu, utxaren urrengo da. Pentsa, datozen egunetan ere, azken kilometroa nahiko korapilotsuak direla, koraberak izango dira. Gaur Karapazek izan duen deskuidua, beste norbaitek izan lezake, edo beldur hori behintzat izango du, eta horren beste zuztetu lasterketa oraindik irekia dagoela. Gainera, Movistar taldea berak ere, inor talde jokorik egitekotan, Movistar taldeak izan lezake, Enric Mas ondo dago, Alex Aranbururekin beste erabatera, helmugatik urrutixiagotik ere joka dezakete, eta egoera horiek beti estutzen dute liderrik sendoena ere. Lasteritza egingo dugu, Movistarreko zuzendariarekin, Xavier Muriel espero dugu, hemen
Eta uste dut, hemen da, zaldi biharra, ez du uste aserre etorriko deni, Xabier Muriel, gogoratu Enrik Mas etapan 3. izan da, Alex Aramburu etapan 10. izan da, biek hor segitzen dute, Enrik Masek gutxek ez du egin, eta ustekabeko postuan, ageri zaigu Alex Aramburu, gaurko etapa gogorra, bukatuta, Xabier, arratsaldeon. Ez dakit, mikrofonoa, ja, Xabier Murielen, ez hartu. Bai. Arnasari buelta emateko ere ondo etorri zaio hori, Arnasari buelta emateko. Pentsa, azkeneko pelotoian atzitik etorri naiz da, oinez bereien herriman nifon. Ez ni azkar nifolak. Baina pozik, Xabier. Bai, gaur bai, pixkat pena hori atzoko 11 segundu horiek ez balira, gaur desberdin izango zen, baina bueno, gaurko lanak egin nintzet guztua. Enrik Masek ere ez du utxik egin, bere mailan. Enrikek normalean ez du utxik egiten, terrenon antzeon eta berdina ala, beste fizikotik kanpoko beste gauza batzu batik atzea xogo, eta hemen antzeko gauza bat, baina bueno, hemen bintzet beste 300 daude horretik, eta, a ber. Bueno, zerbait ikusi dugu, Xabier. Irabazteko zein ez dauden ikusi dugu. Irabazteko daudenak oraindik asko direla ere bai ikusi dugu. Tarteak oso txikiak. Bai, itzuli hau arraten ez bukatzean, azkenean bagenik inolako gauza txikiek erabakiko zutela, bonifikazioak eta kolokazioa eta abar, aurreneko biegunak, bueno, atzokoa hoxe esan dakoa, etzan gutzako aldekoa izan, baina, bueno, bihar eta etzi gauzak aldatu daitezke, Enrik oso ondo dago. Egia esan da olako bukaera pikoak ez dira bere leku hoberena, hau luzexo alitz hobe, baina, bueno, oso ondo dago, konfiantzan dago, eta taldeare bai ikusi ez, orduan ondik indartxu eta gogotxu. Eta Alex ere oso ondo, horrelako etapa batean sartu den lekuan sartzeko. Bai, ez ustean esan ez du, baina nik hor inguruan esperen nuen, benetan, zetik oso ondo dago. Etzaizkio agian Dabinarekiko emaitzak ateratzen, baina datozen bi etapatan horrengo da, eta bueno, azkeneko aia oso gorra da, baina ez badauka ezer txarrik aurri izango da arrateko etapaino, Eibarko etapaino, eta bueno, aukera doble hori noiz eta Enrik izango da nuski liderra. Binego, Jumbo Visma, aurre egiteko baldintzak gogorrak dira. Baina beste talde batzuek ez duten abantaila izan dezakezue talde estrategierako, Xabier. Bi gizon aurrean izatea eta Alex Arambururen ausardia eta biharko etapan esate baterako oroitzapenak ere lagun izatea abantailatxo bat izan daiteke. Bai, klasifikazio ez dute begiratu, baina Ruben Guerreiro ere horrengo da, Alexetik oso gertu, beraz esan dakoa. 15etan 3 txirrindulari dauzkagu, eta, bueno, ikusi da, Atila, Balter eta oso fuerte daudela, baina bihar eta batez ere Zornotzako etapan estrategia lana izango da, eta, bueno, hobe hola izatea. Arbela zuen kontura, beraz? Zuzen da, Arbela estrategia zuen kontura dagoela? Bueno, gu atzetik gaude, noski, irabazit nahi balin bada, zer pentsatu behar da, baina gu bezalaxe Jon hor dago, godu behar, bueno, ez dakit podiumakin konformatuko dan, orduan ondikarre asko dago. Ruben, 13. daukazue, Ruben Guerreiro, 13. 13. Ruben, bai, hortik imaginatzen nun, hor izango da baita, ondo dago baita, osea, aukera da xinte, bueno, jolasteko behintzet. Bueno, gainerakoan etapak, ze utzi dizu? Xabier, aparteko kezka zenuten gaurko etapa honi begira asko hitz egin da, ez bakarrik amaierari buruz, aurretik izan duzuenari buruz ere asko hitz egin da igoerak, jetxierak, eguraldia lagun, gure ari gara azpimarratzen eskerrak eguraldi onarekin ari zareten korritzen. Gioia azkenean pentsatutako izan dala. Agian Sarasolan Txabestaz gain beste norbaiten movimentuak ere espero ginitun, baina gioia esperotakoa. Eta ikusten duzu, golturrean azkenen izugarrizko danak oso antzeko, eta diferentzia egiteko gutxitan pasatzen die, behi da atzo basakabi gainean 30 pertsona zeuden. Orduan, nahiz eta oso gorra izan, azkenean kezkatzen gaituena da, eroriko bat, edo adibidez, Sarasolan pintxatu ezkero, gero arte, osea, zorte txarrik ez izatea. Podiuma, estu dago, Bineko esan litekei aurreneko urratsa eman duela, gauzak ondo, bideratu duela, garaipena. Ez dut uste hori esatea, gehiegi esatea denik, nahiz eta asko geratzen den. Sasoiko dagoela alegia, lehiatzeko, eta Bineko sasoiko baldin badago, besteak baino koska bat gorago dago. Hala?
Bai, ez dakit, adibidez isua bezalako mendate baten ez dut uste koska bat gorago egongo danik, Enriken parean izango da, edo Enrik igual, zer esatizut gaurko esforzu motxau, Enrik oso diesela da, esateko bindeko badauka beste txispa hori, Enrikek ez. Orduan isuan antzeko izango dira, baina esan dago, ja aurreti dago, gaurko bonifikazioa, Enrikek atzo galdutako 11 segunduak, ja koska handia da, zaila izango da. Baina, bueno, gaurkoz podiumakin ez nitzeke, konformatuko. Alfontxo Arroyo, hitz eske dugu, aurrera Alfontxo. Gurekin dugu, egunero bezala hemen Jon Barrenetxea, gaur ere ondo utzi dio, mendiko maillot preziatu horri, 3. eguna Jon, eta, bueno, utzi diozu, ia bihar eusterik badukazun. Bai, gaur banekien iesaldia puntu gitxi bilduko zituela, eta bueno, beraz segula saia hartu dut, eta errekuperatzea lortu dut pizka bat. Etapa gogorra, hau bukaera gogorra da, Bai, bukaera oso gogorra, ez dakit nork egin duen bide hau, hain zuzena eta hain gogorra, eta ikaragarria. Bueno, Jon, horre egunero egon behar hori, puntuak bilatu beharrean, apur bat estresantea bada, ez da? Estresantea bada, apur bat. Bai, bueno, azkenan karrera guztia dira estresanteak, eta, bueno, helburu konkretu bat duzunean gehiago, baina, bueno, motibantea bai bada. Horra kasu, bueno, motivazio handi bat ez da, ia lortzen duzun azken egunean maillotori etxera eramatea. Bai, hori da, orain Bizkaiko etapak datoz, Txeko etapak, eta oso gustura eramango dut maillot hau, eta ja hasi barko da mesten irabaztea posible dela, así que bueno, posik. Eskerrik asko eta zorionak, Vale, eskerrik asko. Jon Barrenetxea gaur atzean izan da Jon Barrenetxea aurreko bi egunak aurrean egin eta gero 20 punturekin, hori izango da bihar ere. Mendiko maillota soinean duela, bueno, datozen eta begira jarri behar dugu, Xabier Usabiagak aipatu dizu. Biharko etapa, Santurtziko etapa, Alfontxo Arroyok gogoratu dio, Alex Aranbururi, sextaun irabazi zuen, baina beno, antzeko etapa amaiera izango duzu, Santurtzi, Amore bietakoa, gaiztoa, itxuraz behintzat gaiztoa, eta zer esango dugu Arrateko etapari buruz, Eibarko etapari buruz? Bai, bihar hori izan dago azkenean Asturian egotzen da, Arboleda atzekaldetik, Alexek antxe irabazizun, jetxi eta errepetxan jota, pixkat luzeso gazan orduan, bihar jetxi eta 4 kilometro daude, Santurtzia. Beraz, Alexe, bueno, ikustez, egunero dago, bihar horrengo da, baina Asturiana puerto gogorra da, Ege esan, orduan oiz, ez joateko diferentzi gehiago zegoen, baina Asturiana ia 20 minutuko esfuerzo bada, orduan ikusi behar, ze pasatzen den. Xabier, hausnarketa egiteko beta askori gabe eta behar bada bero-beroan, baina binego menderatzeko borroka nun planteatuko duzue? Aurrez aurreko lehian, Enrik Masekin, ala taldean dituzuen 2 edo 3 aukera horiekin estrategiaren bidetik? Zuk esan dago, ondo pentsatu behar da, baina ez dakit, 20 segundu inguruan ibiliko da diferentzia, aldez alde kortan zaila izango da, noski. Beraz, pixkate alternatiba desberdinak ikusi beharko dira, baina taldeare ikusi da, Jumbo oso indartzu dagoela, ez da erresa izango noski, baina, bueno, esan da bezala, bai Zornotzan, biharrez hainbeste, baina bai Zornotzan eta bai Eibarko etapan aukera eta mendateak badaude. Enrik Mas, 21 segundora esan duguna, bineko bat ere baldin bada, tarte horrekin, utxe egin beharko du, beste Enrik Masek irabazteko esaterako, edo Landak, edo Godik, edo bineko berak utxe egin behar du, duen taldearekin, ez zait iruditzen arazorik izango duenik, baina, beno, ikusiko dugu. Ez, baina, esan dago, Zornotzako, ez dakit, guk ikusi eblibidea, eta nahiz aldatu duten tramo bat oso eroa da, gaur baino bastante eroa oraindik, bide estuagoak, gora bera, egun horretan edozin gauza pasaitek, ez fisikoki baizik eta teknikoki, orduan, oandik Zornotza pasatu arte iriki ikusten dudana. Oso ondo, Xabier, Movistarreko jartxarekin ikusten zaitut, Xabier Muriel. Muriasekin ikusi genuen, Kaja Ruralekin urrena. Iaz, gure aldamenan ibili zen, zenbait probetan, eta orain Movistarko autoan. Gustora, Xabier, ondo. Bai, gaina etxean olako giroakin eta gozatzen, egunetan gozatzen. Ez da baitzak Segi gozatzen. Venga, eskerrik asko zuri. Xabier Muriel, Movistarko zuzendaria, Enrik Mas, esan bezala ordokate, saikapen hausen ondo kokatuta. Baina, berriz azpimarratu nahi dut, Xabier, bineko gerakutsi duela bere maila, eta bere mailan baldin badago, eta
duen tartetxo horrekin eta duen taldearekin aurreneko urratsa handia eman duela. Bai, bere hautagaitza sendoa da. Berak duen hortasunagatik, bere taldeak duen eskarmentuagatik eta gaur erakutsi du lasterketa kontrolatzeko aparteko arazorik ez dutela. Binekok seguraski izango duen arazorik handiena izango da, txirrindulari desente daudela bereari kontra egiteko intentzioarekin eta maila honeko gizonak direla eta Movistarrek Bizpahiru lagun mugitzarekin batera, Kofidisek, Jon Izagirrek edo Godik, eta Mikel Landak eta Karapazek eta Education Firstek ere aurreko gunetan eta gaur bertan ere erakutsi dute lanerako intentzio handiarekin daudela. Beraz, hor lan pilaketa horrek denak jomuga Binego menderatzea duen kasuan, uste dut zenbait estua sumentzat pasa araziko dizkiotela. Edo hori izango da behintzat intentzioa. Ez da soilik talde bat edo txirrendulari bat kontrolatu behar duela, baizik eta arazoak leku desberdinetatik etorriko zaizkio seguraski eta hori izango da gainditu beharko lukeen arazorik handienetariko bat. Eta hemen baieztatu da, aurreko egunetan esaten aritu direna, bereziki ziklistak eta euren zuzendariak, segundo gutxietako kontua izango dela urtengo itzulia. 3. etapa bukatuta, 2. Mikel Landa 5 segundora, 3. dagoen Godi 16ra, 20 segundora Jon Izagirre, denak elkarren gainean daude, gaurko etapa bukatuta. Alegia, izan duen gogortasuna izan da, eta Murielek azpimarratu digu, Vulturreko lasterketa hauetan maila ikaragarria dagoela, eta euren artean tarteak oso txikiak direla. Esan genezake, errendimentuz kanpoko hainbat gertaerek, errendimenduak adinako diferentzia gutzi dituela. Esate baterako Enrik Masek 11 segunduko atzerapena izan zuen atzo, deskuido txiki bat izanagatik. Jon Izagirrek gaur han izan den Igita eta Karapazen arteko trabatze horretan ere atzerapena seguraski pilatu egingo zuen. Beraz, horrelako gauza gertatze ez badira, garbi dago parekotasuna izugarria dela eta gainxariak ere jokoan daude. Horregatik, uste dut, Binego menderatzeko bideetatako bat, lasterketa alik eta gehien nahaste izan daitekela. 3 euskaldun sailkapen nagusiko aurreneko 10etan euskaldunek protagonismo handia dute, aurtengo itzulian, poza ematen du. Hor dira, Mikel Landa inoizko itzulirik onenari, inoizko ez, azken urteotan egin duen itzulirik onena ari da egiten, aurrekoetan ere esan dugu, inoiz baino gehiago lehiatuta etorri dela, inoiz baino... Ausartena esango nuke, Fermin, ausartena. Eta lehiak eta erritmo onarekin, eta ausart, atzo bereziki ausart. Hori da. Zeren 2. postuan sailkatua da, sailkapen nagusien lehian ibilie da, 2 etapa garaipen ere baditu, beraz aurreko urtetan ere maila ona erakutsi du, baina batez ere ikusten dut, inolako konplexurik gabe eta inori ezer zor ez diola erakutsi nahirik. Atzo ere ausardia handierekin jokatu zuen, gaur ere indarrak ondo neurtu ditu eta zenbait unetan mugimendu pixka bat ere egin du, eta uste dut, gainera aurreko egunetan jokabide hori izan baldin badu, behar bada gaurko etaparen ostean animoz egongo da eta kemena areagotu egingo zitzaion eta datozen egunetan ere uste dut bide horretatik jarraituko duela eta Mikel Landa kementsu dagoenean eta erasorako gogoarekin dagoenean beti da gizon arriskutsua. Atzoko agerraldiaren ondoren etapa onenekin amaituta gaur Binekorekiko tartea nola laburtu duten ikusita derrigorrean behar du Mikel Landak hazita ondorengo etapetarako animoz beteta. Mikel Landak gainera olatu harrapatzen duenean, iraun egiten du, eta bere burua horrela erantzuteko gai dela ikusita Binekoren mailako ziklista baten aldamenean, uste du Mikel Landak zeresan eman behar duela, itzuli amaitu bitartean. Gaur ondori hori aterako du behintzat, gaur bera konturatu da pixkanaka Binegoren gana gerturatzen ari zela, eta horrek esan nahi du gorputzak oso ondo erantzun diola. Beraz, baikortasun izugarria izango du, eta aldean gainera ez daukate inolako zalantzarik, bere aldeko apustu egin beharko da, hori biztan da, lasterketa hasi aurretik, etzen hasiera bateko intentzioa, Pello Bilbao izan da askoz ere talde indartsuagoa zuten, eta jokoaren aldetik aberastasun aparta zuten, orain Mikel Landa da beraien apustua, beraz taldeak izango duen jomuga bakarra hori izango da, eta Mikel Landak ikusi dugu. Eraso egiten duenean min egiteko gaitasuna daukala, eta gaurko baikortasunarekin, arantza hori seguraski datozen egunetan atera egin nahiko du. Beno, esan dugu, etapak utzi duen ordena horrekia ondorengo etapetarako erakutsiko digula urtengo podiuma zeinek osa dezaketen, ia Binekok etapa irabazteaz gainera mailota jantzi du, Bineko irabaztera etorri da, Bineko irabaztea gainera balio dio duen mailako ziklista izan da Asturra irabazita, Bineko edozer gauza egiteko gai da, talde indartsoa dauka inguruan eta gauzak ondorengo egunetan
hor izango da. Jonas Bineko, bere helburu handi hau betetzeko gai. Biharko etaparen profila erakutsiko dizuegu, bihar Bizkaian izango da itzulia, bihar Santurtzin izango du etapa amaiera, 170 kilometrotik gorako etapa, eta etapak azken kilometroetan hortxe dauka Lasturiana iguera luzea, iguera gogorra, jetxira bizi-bizia. Eta zer ematen duen, ze aurreko kilometroetan ez dago alako zailtasunik, gora bera batzuk badituzte. Etapa Santurtzin abiatu eta amaituko da, joan etorria egingo dute, esan bezala etapa amaitzeko mendatea da, etapako puntu erabakigarria. Bihar uste dut gainera Fermin Ineosek zeresan handia izan lezakela. Alde batetik biharko etapa Omar Frailek diseinatua delako, oso ondo ezagutzen du, eta uste dut pera, pat behintzat min eman lezaken txirrendularia eta protagonista bilakatu daiteken gizona dela, eta bestea Dani Felipe Martínez. Iazko garraiak ikusi du, aurten buruz-buruko lehian ez dokala zereginik eta salkapen nagusia berarentzat pikutara joan dela. Honen bestez, etapa garaipenaren lehian makurtu beharko du eta bere helburua horrek beharko du. Horregatik uste dut, bihartik aurrera, Ineos taldeak salkapen nagusiari begiratzen zaionean baina, jarrera ausartagoa izango duela, eta ura ere, lasterketa nahasteko egongo denez, horre berak ere, salkapen nagusiari eragin tiki bat utz diezaiokela. Alegia, Binego nahastu nahi duten eta ura aztonatu nahi duten eta aldeen hildo horretatik ibiltzeak ere, Ineosi bere helburua betetzeko lagundu egingo dio. Daniel Felipe Martínez, jokoz kanpo, Simon Yates bera ere ez dago puntu-puntuan, Xavier, Simon Yatesek jada 25 segundo ditu galduta, eta 25 segundo errekuperatzeko nahiko lan izango du, aurretik zein dituen ikusita. Biharko etapa Alex Aramburu nola dabilen kontuan izan da, uste dut aurrekoetan lortu ezpadu, bihar gertu izan dezakela Alex Aramburu. Oroitzapenak lagun ditu, sasoia ere bai, eta taldeak emango dion askatasun ere bai. Taldeak, etapa garaipena Alex Aramburuk lortu ohi duen moduan, edo orain urrena, hor inguru hortan lortu zuen moduan jokatuta ere, horrek albidetu lezakelako Binegori, Enrik Masek, min pixka bat eragitea. Beraz, uste dut, tiro batekin bitxo hori bota ditzaketela, eta ahalegin horretan murgilduko da Alex Aramburu. Zerbait falta zaio, puntutxo bat falta zaio, baina horrek amorrazio egingo du, eta akuilu lana egingo du amorrazio horrek, eta uste dut Ineos, Movistar, talde dezente izango direla bihartik aurrera, eta bereziki bi arrasita behintzat, mugimendu eragin nahiko dutenak. Bizi-biziri dago itzulia, bizi-bizirik leia podiumean gogoratu, oraingoz Bineko Mikel Landa eta Godi eta Jon Izagirre gain gainean. Bihar laugarren etapa egingo dute, 176 kilometroko etapa Santurtzitik ordu bat 10 gutxi inguruan abiatuko da, gu gauzak ondo izango gara, egun bezala, arratsaldeko 3:00 Amasa Bilagunatik. Besterik ez, etapa handia ikusi dugu, lehiaketaren berri eman behar dugu, Xavier Usabiagak maiota atera duela ikusi dut, eta erakutsi dezagun. Dotore asko, Fermin. Etxe ondoren maiota, gaur etxe ondoan ez, gaur etxean bertan, esan beharko dugu, Xavier. Bai, maiota hauek hementxe bertan egiten dira, hau bai dela, kasu honetan behintzat, esaten den bezala, kilometro 0. Eta galdera, bide batez egin dezagun galdera, hor 3 bikote jarri ditugu, batetik Peru eta Kelly, bestetik Romingerrekin Jalabert, eta gero Contador eta Valverde Espainiarrak, eta bikote horiek hartu, banaka, eta zein bikote da Euskal Herriko itzulian, etapa garaipen kopururik handiena duena. Hor bada bikote bat, bien garaipenak batu eta 22 garaipen dituena ba. Zein bikote da hori? Utzi zuen erantzuna geite.eus atarian eta Xabier duen mailota hau, ikusiko dugu, bihar zeinentzaten. Esan dakoa, Amasa Bilagunatik, esan beharrekoak, ikusi beharrekoak, gozatu ditugu bai, eta bagoaz Santurtzi aldera. Bihar, ondo garela, arratsaldeko 3:00 egingo dugu bat zuekin, arratsalde honi bitartean.